Arrastion, eta ondo torri eta eskerrik asko, ez? Uztailean etortzeagatik olako saio batera, seguramente interes bat badauko gularen seinale ere bada, baina egia da baitere, olakoak askotan kontrako ronda izaten direla olako gare batean, eta gonginan berbaiten baitere, zalantza aukin gendu, benetan egiteak merezi bazuen ez gaiagaitik, ez egoeragaitik, ez egon daitezken analizin gaitik, baizik eta gehiago igual, ez beste testuinguru baten igual aurki gaitezkelako buruz behintzet eta gorputzez baina, jente txu bat etosari eta eskertzekoa da eta uste dut estimatzekoa dela. Uste dut horako hitzaldi bat maigainatu izan dugunean, dana galdetzen dugula, hobeto esan da, esaten ni Juan, dana esaten dugula, baina dana galdetzen dugula izenburuarekin eta uste dut seguramente modu batean edo bestean dano daukagun antzerako galdera batzuek gainatu ditugula, ez? Zer gertatzen dira gaur egun Errusian, baina claro, Errusia baitere ezin dugu ulertu ez ere, zer gertatzen dira Ukrainian eta seguramente zer gertatzen dira mundu mailako bestelako, ez? Irakurketa bat egitetik espadan, ez? Eta horretarako, ezagutzen dugu, Gabriel Eskurdia analista politikoa ekarri dugu. Seguramente galdera horiei hurbilpen batzuk emoteko, noiteko pista batzuk, analisi batzuk, interpretazio batzuk, edo egon daitezken informazio batzuk baitere maigainatzeko moduan egoteko. Eta ziurrenik danaren bilduma izan daiteke, segia da azkeneko gunetan eko pilpilean dauden gai bat da, baina dana moduen egiturazko azterketa sakonago batzuei eta bilakaera edo perspektibategaz egin behar den zerbait egin beharko zaio. Eta kontestuak igual, laguntzen digu kakotxen artean agian horrelako espazio bat sortzeko, baina ziurrenik begirada baitera altxatu eta geopolitika, geoestrategiaren inguruko irakurketa bat eteteik gaur eguneko testu inguratze bat eta unian gertatzen diren inguruko pista batzuk maigainatzeko lagungarri izan daiteken elementu bat da. Uste dut IPES elkarteak horreri behite izatetu izan jakola zelan bait ez erantzuten, baizik eta erantzunak topatzeko bidea izeten eta ez utzi galdetzeari baitere, perspektiba edo tentsio moduan baitere planteatzeari. Berari emon aurretik berba, ohartxo pare bat, gogoratzen basarie, zeuren dela gitxi egon gien hemen, ekainan 14an Usurbileko memoria elkarteko kideak egin genituen, hasiera baten ikastute bukaren oiteko azkeneko ziklo saioa zan, gero lapurtxuetan egoera baita eta kontesumenduak areagotu dira eta igual, arindu dugu baita horrelako saio bat, eta asmoa bageneukon betiko moduan, memoria elkarte horren esperientziaren bitartez, egiten dugun normalean egiten dugun memoria dosierra horraino heltzea. Nik betiko moduan jarraitzen dut pilatzen, eta hurrengoko saioa datorrenerako pilatzen dut, ez? Eta azkenean 2-3 asteko tartea egotenez, uste dut daitere, nahiz eta elkar lotura bat ez edukin gaiak, horrelako euskarri bat eskutaten edukitzak beti laguntzen digula, eta haudarako eta gero ondartza daiateko materiala baitere eukiteak seguramente lagunduko digula. Gaurko egunak badauko seguramente esan nahi ezberdinak. Uztailaren 4 da, eta mundu mailako nolabaiteko analisi orokor bat egin ezkeroan, Estatu Batuetako independentzia egunaren efemeridia bada. IPESek behintzat ez du hainbeste pentsatu, eta hitzen genuen gehiago zan agenda kontu bat egun honi begira, baina metafora moduan uste du gaitere, eta seguramente gero Gabilek asko horretan zalunduko digu, uste dut egunak eta efemeridiak metafora bezala baitere lagun gaitzakela, ze ziurrenik baitere Ukrainian gertatzen ari dena ezinezkoa daukagu deslotzea, Estatu Batuetako noiteko jokabidetik, eta batez ere, Estatu Batuen independentzia eguna aldarrikatu beharko genuke justo kontrako norabidean egiten duen asmo politiko bat, dela mundu osoa bere dependentzia, bihurtzea eta nahi itzel bat daukala horrekiko, eta batez ere gaur egun hartzen nahi duen noiteko posizioa bada jarrera atlantiza bategaz, OTAN edo NATOren bitartez, posizio hori baitere esartzeko nahi bat daukola. Orduen, efemerideak ez zeukon berez zentzua gaur eguneko gaiarekin, baina berez baliatuta uste dut nahiko lotzeko arrazoi bat bihurtuko zaigula. Azkeneko bat gaureri pasu hemen aurretik eta da, badakizue uztailar eta abuztuan normalean astra itxita egoten dela, bakarrik astra iluntzetelako zabaltzen dela, eguaztenetan egiten dena uztailean. Orduen berez barra ez dago zabalik, ekarri dut ure, izotzakaz, fresko eta hor dauz basue, ginen bat-amatek gure badeu bartzeko, ze uste du daitere
Olakoak bete lagunduko gaituztela eta beste gainontzeko guztia betiko moduan astran danon arteko erabiltzeko espazio bat da. Hori esan da, berari emongo dutzugu pasua, uste dut daiteren lagunduko dozkuzela bestelako euskarri batzuek bete ulertzeko, eta seguramente baitere galdera batzuei erantzun nahi bat egongo da, eta beste galdera berri batzuk sortuko zaizkigu, eta agian danon arteko erantzun bateratu bat lortzeko espazioa bihur daiteke. Hori ja, gure esku ongo litzatekena. Hortik aurrera, Gabrielek zer esaten digun, eta ia orain artekoa ulertzeko, baliagarri zaigun bitarteko bat da. Beraz, zuek aldozue gero nahi baduzue bukaeran, heltzen baldin bagara bukaerara, ze hau luzea izango da. Zegaitik, oso hitzaldi berezia darako. Hasi ginen Ukraineko gerrarekin, montaje bat egin genuen, baina karo, hori eguneratu egin behar da. Eta ja urte bete baino gehiago pasatu danez, pilo bat aldagai sortu dira berriak, eta azkenean luzatu egiten da. Eta kasu honetan Errusiako egoerarekin batuta, luzeago, ez? Orduan 3 planotan garatuko dugu gaur egungo solasaldia edo hitzaldia. Lehenengo zati izango da oso arina, izango da bukaera, hau da Errusian barnean dagoen egoera oso arina, ze inok ez daki zer gertatzen ari da. Hori lotuko dugu, sortu egiten den tokitik, hau da Ukrainako gerrarekin eta Ukrainiako gatazkarekin dudarik gabe, eta gero ikusiko dugu benetan garrantzitsuena dana bukaeran, eta da Ukrainako gatazka dela gatazka multidimensional bat, eta orduan mundu osoari eragiten diona, eta hori zelan ulertu behar dugun, eta zelan ulertu daiteken, eta hori azaltzen da, Ibonek esan duen moduan, gaur egungo efemeridea, eta hori guztia, ez? Ez da garrantzitsua, baina horretaz baliatuko gara. Diapositiba pilo bat dira, ze niretzat oso importantea da jendeak nik esaten dudana gutxi gora bera visualizatzea, ez? Hori izango da nire gidoia, orduan horregaitik, zuek lasai asko hartu eta ikusi, eta gero nahi baduzu galderaren batekin, edo beti egoten da norbait, ez duena gogoko ikusten duena eta batzuetan azarrotu egiten dana, baina Azteko aurkeztuko naiz, ni Gabriel Eskurdianez, politikaz taldeko ikerlari bat eta geopolitikaz taldean 10-15 bat lagun gabitza, nahi dugun proiektu honetan kriston lana eginez, nahi dugulako Euskal Herrian, Euskal Herritik, nolabait nazioarteko gaien inguruan eta egungo nazioarteko realitatean euskaldun ikuspegi batetik, euskal ikuspegi batetik, nolabaiteko emaitza edo emateko, nolabaiteko proposamena egiteko, ez? Horregatik, ni bezala eta danok ez dugu berdin pentsatzen, gure taldean, hainbeste gai garatzen ditugu, hainbeste, eta beti egongo da zabalik zuek horren inguruan hausnartu dezakezuen, hausnartzeko, ez? Hor dekozu adibidez, gure web horria, dekozu podcast pilo bat, eta orain sortu berri dugun, ostiralero aterako da kolumna txiki bat, edo zutabe txiki bat, nazioarteko gaien aktualitatea aztertzeko, laburra, eta hor gabiltza pizka bat proposamen horiekin, eta espero dugu baliogarria izatea. Kartela, zensuratuta dago. Kartel ofizial, egindakoa. Zergatik, ze kartela berez oso tendenziosoa zen. Ematen zuen Ukraina biktima zala eta Errusia iraultzaile bat, ez da nahi Errusia iraultzaile bat, Errusia imperiala izango litzateke azken finean, baina argi dagoena da, hor gerra bat ematen ari dela, eta gerra hori ez dela Ukraina eta Errusiaren arteko gerra bat, ez? Esan beharko genuke NATO eta Errusiaren arteko gerra bat dela. Ez dut nik esaten, ikusiko duzuenez gero, Stoltenberg, NATOko idazkari nagusiak, argi eta garbi esaten du, ez? Gerra hori modu proxy edo modu, nola esaten zuen honek PPkoak en diferido, ez? Goratzen duzue los hospedalek esaten zuenean los sueldos en diferido eta pasada una guerra en diferido, ez? Hor oso modu zitalean eta maltzurrean ari dira erabiltzen Ukrainiar poblazioa eta Ukrainiar ejerzitoa beste helburu batzuekin, ikusiko dugunez, ez? Hasiko gara amaieratik. Arin baten. Duela hilabete bat gutxi gora bera, hilabete bat pasatxo, Errusiar indarrak Bakhmut edo Artemiosk ingurua askatu zuten, ez? Oso inguru estrategikoa da, oso importantea da, hiri txiki bat da, gerrika baino apurtxo bat handiagoa. Eta hainbeste hilabetetan borrokatzen ibili izan dira hor. Hor egon diren txokeko indarrak, ez dut egingo azterketa militarrik eta holan, asko luzatuko gineateke, baina Wagnerrak izan dira. Wagner da eserzito pribatu bat.
ikusiko dugu orain zer den Wagner, baina egia esan, bueno, hor Ukrainiak galera handia izan du, eta Ukrainiar gobernuak, ezagutuko duzu edan, bueno, Zelenskiren esaldiak eta eskaerak eta argi eta garbi aipatu dute sistematikoki kontraofensiba berri bat sortu behar dela eta horretarako armak behar zituztela eta inflexio puntu bat eman zen Bakhmut jauzi zenean, ez? Ez dute onartu publikoki, kontutan eduki behar dugu eta gero ikusiko duzuenez gure komunikabideak ez direla informazioa ematen dute komunikabideak, propaganda egiten dute komunikabideak direla. Azken finean, Euskal Herria Espainia barruan dago eta Frantzia barruan dago eta horren arabera OTANen barruan gaude. Beraz, gure komunikabide guztiak partekoak dira. Ez dute, esango genuke, informazioa garatzen, egiten dutena propaganda garatu eta gauza asko goztaldu eta beste gauza asko handitu eta beste gauza asko gezurretan ibili, ez? Horregatik daukagun informazioa eta nahasketa oso handia da. Bakhmut askatuta, gogoratuko zarete, azkenengo hilabete honetan, bi berri handi izan ditugula. Presa handi baten apurketa, Errusiari leporatu zaiona, beste hainbeste ekintza bezala. Kriston desastre ekologikoa izan da, eta kriston eragin handia izan du gertaera honek. Batez ere, nolabait, horren ostean, kontraofensiba hori garatu delako. Kontraofensiba horretan badakizue, hainbeste alditan eta entzun ditugun Leopard tankeak eta Bradley tanke norteamerikarrak eta erabili dira lehenengo aldiz. Bazirudien horrek karru edo tanke berri guzti horiek, europear eta amerikar karru guzti horiek emango ziotela nolabaiteko bentaja bat Ukrainiako ejertzituari. Baina ikusitan ez Errusiak denbora izan du pasadan udazkenean, udaberrian, nolabaiteko fortifikazioak garatzeko, kontutan eduki behar dugu 500-600 kilometroko frontea ari garela hitz egiten. Hemendik Kadizera baino gehiago. Horregaitik, fortifikazioak oso importanteak izan dira. Errusiak pairatu izan zituen Ukrainiar fortifikazioak pasadan urtean 22an parkatu. Inbazioa edo interbentzio espeziala garatu zuenean, eta haren Ukrainiarrek pairatu dute. Izan da desastre bat, pilo bat karro galdu dituzte, soldadu pilo bat ere bai, hor sartuko gineatek espekulazioetan, dagoz zifrak alde guztietarako, baina triskantza handiak izan dira. Eta presaren apurketa, nahiz eta Rusiari leporatu, sistematikoki hainbeste denboratan, Ukrainiarrak beti errebendikatu dute horako ekintza bat importantea zela, azken finean, nolabait ahal izango zutelako Errusiar fortifikazio guzti horiek modu batez ahuldu, ez? Batez ere da, hegoaldean, Gersonen beste aldean, eta hortik ulertu behar dugu ofensiba hori. Ofensiba horrek nahi duena da, Krimeara hurbildu, Krimea ikutzeko, ez? Azken finean hori da propagandistikoki gobernuak nahi duena, ez? Baina oso zaila da, oso urrun dago, eta ez da erreza izango. Zer gertatzen da? Artimiosk edo Bakhmuteko gatazka horretan eta beste zonalde batzuetan egon direla eztabaida handiak. Errusiar indar armatuetan sektore diferenteak daude sektore instituzionalak, ejertzitoko sektore instituzionalak, hainbeste departamentu, hainbeste armada diferente, haizeko armada, itsas armada eta beste ejertzito guztietan bezala, lurreko armada, eta Errusiar armada oso handia da, oso handia. Pentsatu ezazu Errusia ze handia den. Ari gara hitz egiten ia 2 milioi soldaduz. Zer gertatzen da? Errusiak operazio berezirako edo inbasiorako erabili dituela 150.000 soldadu. Lehen aipatu dugun frente handi horretarako. Aurrean zituen 600.000 soldadu Ukrainiar. Hori 22ko otsailean. Ordutik hona, gorabehera handiak izan dira, interbentzio berezi horrek ez zuen ere lortu hasiera batean, pentsatuta zituzten helburuak, askotan arazo handiak egon dira, adibidez inteligentzia aldetik, ez dira ondo prestatuta egon indarrak, eta baita ere barneko egoera latzak egon dira arazo handiak ejertzituan, baita ere korrupzioa eta arazo handiak egon dira. Orduan, Wagnerreko egiturak egin duena izan da hori guztia salatu, sistematikoki, askotan, eta horregaitik momentu batetik aurrera salaketa horiek gauzatu dira aipatzen duten golpe edo estatu kolpe horretan, ez? Argazki honetan ikusten duzue, lehen aipatu du, beste diapositiban aipatu dudan bezala, presa
Bakhmuten ostean esan duguna kontraofentsiba, eta kontraofentsibaren zati bat, ez dakit gogoratuko duzuen izan zen, Errusiako lurraldean, justo Donbassen mugan eta Ukrainaren mugan, Errusiako lurraldean indar armatu errusiar nazionalistak, poloniar nazionalistekin eta beste indar fascista batzuekin saiatu ziren nolabait Errusia erasotzen, ez? Eta hor egon ziren, bueno, benetako egoera espero ez zirenak, ez? Errusiar indarrak ez ziren kapaz izan hori nolabait neutralizatzeko, eta horregaitik, hor egon zen olako sensazio bat, non Ukrainiak agian kontraofensiba hori bidere diferentetatik garatuta lortuko zuela Errusia nolabait suntsitzea. Zer gertatu zen pasadan asteko 24an, San Juan gauan, San Juan egunean. Nik askotan esan dut eta gure taldean askotan eztabaidatu dugu eta asko eztabaidatu dugu. Hemen daukagun lehenengo minbizia da arintasuna. Zer gertatzen ari da Errusian, eta lehenengo minututik dekoguz 5.000 analizi, 5.000 datu, Wagnerra ez dakit zer, Prigozhin ez dakit nor. Lehenengo eta benik, jakin behar dugu nortzutaz ari garen hitz egiten. Putin, ezagutzen duzu edanok, Errusiako presidentea. Prigozhin, korbataz dagoena da, Wagnerreko zuzendaria. Zango genuke zuzendari ofiziala. Beste kide batzuk ere baditu bere inguruan. Esaten ari gara, Wagner dela 25.000 soldadu inguruko egitura bat, ez? Oso handia da. Badeko ere, Surovikin, buruzoia, hori Siriako gatazkan oso ospetsua egin zara, batez ere jihadistak eta zapaltzen, ez? Eta, militarki oso importantzia handikoa eta oso ezaguna Errusian, ez? Gero, Gerasimov dela, indar armatuen burua, jefe de Estado Mayor esaten dana, eta Gerasimovek Surovikin izendatu zutenean, horren dela hilabete batzuk, nagusia, aldatu, 3 hilabetetan Gerasimov jarri zuten buruzagi bezala. Surovikinen jarrera beti izan da oso zorrotza, korrupzioaren kontra, zorrotza, hor dagoen burokrazien kontra, eta, nolabait Gerasimov izan daiteke aparatuaren aldekoagoa. Eta, Shoigu da ministra defentsa ministroa. Oso ezaguna bebai, eta, esango genuke bi planotan jartzen ditugula, Shoigu eta Gerasimov, Surovikin hor tartean, esaten dute atxilotuta dagoela, hori ez dago konfirmatuta. Eta gero, izango genuke, Kadyrov dela Txetxeniako presidentea, baina berak ere nolabait, Txetxeniako indar armatua ere beste PMC bat da, beste indar propio bat da, ez doka zerikusirik indar armatuekin, ia 80.000 soldadu ditu, oso ondo prestatuta. Eta Lukashenko dela Bielorrusiako presidentea. Ofizialki zer gertatu da? Prigozhin da azarratu egiten da, nolabait estanda egiten du, eta Moskurantza bidaltzen ditu kolumna batean, 5.000 bat soldadu, hartzen du Rostov del Don, dela hegoaldean dagoen hiri bat. Eta dan, bere eskakizuna da, Putinen laguna da, bera, izatez, bere eskakizuna da, Shoigu eta Gerasimov destituitzea. Indar armatuetan, onartezina da, hor egon diren triskantzak, hor egon diren agindu txarrak, eta beste gauza, ez? Nolabait, errazoi bat dauka, eta errazoi indartsu bat, hori berak esaten duena ez da modu errezean esaten den gauza bat, berak datuak ditu eta badaki, hainbeste soldadu hil direla, igual ez zirenak hil behar modu horretara, eta baduze. Susmoak dira, Surovikinek, Gerasimoven etxaila dena, bat egiten duela Prigozhinen esanekin, baina berak ez du aipatu publikoki. Berak lehenengo momentutik aipatu zuen ez zuela bat egingo matxinada honekin. Baina, esaten danez bebai, badirudi, bera beratzean kontrolatuta zegoela. Dana dira espekulazioak, hau guztia asko eta asko lan egin da honen inguruan, baina espekulazioak dira besterik. Suposatzen da, ordu gutxitan, Prigozhinen Wagnerreko soldadua autopistan zijoa zela,
Lukasenkorekin elkarrizketan, Lukashenko konbintzitu zuela, bertan bera usteko matxinada, Kadirovek salatu egin duena ejerzitoa eta indar armatuetan egon den desidia guzti hori sarritan bat egiten du oraingoan Gerasimovekin eta aipatzen du argi eta garbi Prigozhinen kontra joan behar dela eta ordu gutxitan gelditu egiten da matxinada hori. Daude soldadu batzuk hiltzen direnak, daudelako baiteko erasoak, baina oso txikiak. Eta orduan hori da estatu kolpea. Zein da arazoa? Pentsatu dezagun, astebete pasatu da, gaur zer da? Astebete eta erdi. Nik ikusten dudana da, Putinek jarraitzen du presidentea izaten. Beti bezala. Egitura militarrean, danak jarraitzen dute beraien postuetan. Prigozhin kalean dago. Momentu honetan, Bielorrusian, baina joan da Moskura, negoziatzera eta bueltatu da. Zudovikin da, desagertuta esaten dutena dagoena, baina printzipioz ofizialki ez dago atxilotuta. Kadirov eta Lukashenko jarraitzen dute berdin. Suposatzen da Lukashenko nolabait konbintzitu zuela. Prigozhin, renditzeko. Eta ez da zer aldatu. Gaur egun ikusten baldin badugu, duela astebetetik ona pasatu dela, ez da ezer gertatu. Ez. Bai, egon zirela iskanbila txiki batzuk, baina Rostom del Doben adibidez, Wagnerreko soldaduei kriston onurak eman zizkion populazioak eta oso oihartzun handiko, ez zituzten hartu golpista bezala. Aldatu den gauza bakarra, hau da, Moskurantza zijoan kolumna hori Bielorrusiara pasatu dela. Horren dugula Wagnerreko base militar bat Bielorrusia. Bielorrusia non, gutxi gora bera, Minsketik 50 kilometrotara eta Kibetik, Ukrainiako kapitaletik 200 kilometrotara. Claro, nortzuk dira Wagnerra dira, esan dugun bezala, indar bereziak, oso harinak, oso fogatuak, kriston militarki ejerzito klasikoa, ejerzito regularra baina asko zero operatiboagoak. Eta hori da egon den aldaketa bakarra, fizikoki, besterik ez dago. Eta beste guztia dira espekulazioak. Estatu kolpea, matxinada, ez dakigu. Daude, azpian arazoak daudela eta kontrasanak, noski. Baina hemen saltzen diguten Rusia debilitada, Putin no controla sus fuerzas armadas, hori guztia, momentuz ez da gauzatu. Are gehiago, benetan estatu kolpe bat izan ezkero, zergaitik Ukrainiarrek ez zuten aprobetxatu ofensiba bat garatzeko, haien kontraofensiba hori hasteko, hobetzeko, isilik, geldirik. Britaniar handiko inteligentzia zerbitzuen danak esan zuten, geldi, tranqui, hemen zer gertatzen da. Beraz, ez dago informaziorik. Nik, behitu, gaur ere komentatu dut, niretzako golpe estado handiagoa dago. Gaur egun Frantzian, Rusia baino. Kolokan dago Macron, Putin baino. Hori ezin dan ez aipatu, momentu honetan ez da interesgarria gure komunikabideentzat hori aipatzea, horrela geratzen da, ez? Wagner, zer da Wagner? Wagner da PMC bat, asko dagoz beste batzuk, Patriot adibidez, dagoela lotuta defentsa ministeriora, bai, ezagonik Korski, dagoela lotuta Gazprom enpresa gasistikora. Azken finean zer dira, oso egitura militar txikiak, Wagner oso handia da, munduko handiena, egitura militar txikiak, nolabaiteko ekintza ilunak edo ekintza operatiboak garatzeko zonalde diferenteetan eta ze diferentzia dago Wagner eta amengo PMS hauek mendebaldeko PMS-ekin. Lotura fizikoa. Wagner ezen existituko Errusiar estatuak nahi ezean. Errusiar estatuaren beste tresna bada. Ari gara hitz egiten beste modu bateko gerretaz, gerra hibridoetaz. Gerra hibridoetan, esparru, diferente eta guztietan zabaltzen diren estrategia eta taktika berriak sortu dira. Ekonomikoak, gozea, farmaziako produktuak nolabait blokeatzea, Venezuelan bezala,
interbentzio zehatz eta puntualak, estatu kolpe koloredunak, ikusi genituenak, iraultza koloredunak, udaberri arabeak, bueno, hainbeste teknika berri sortu dira, hainbeste estatuetan interbenitzeko. Wagner, zergatik da garrantzitsua, ze Wagner izan da, Rusiar gobernuak, bere indar armatuak ikutu gabe eta ofizialki burokrazia guztiak gaindituz, erabili duen tresna bat Afrikan, adibidez, bere nolabaiteko laguntza eta beraien politikak garatzeko. Wagnerrek eraman du nolabaiteko bakea, adibidez, Zentroafrikar Errepublikara, non Kriston Gerra Zibila zegoen. Eta Nazio Batuen erakundearen iritziak eta izan ditzen dira, resoluzioak nolabait garatu ditu eta geldiarazi du gerra hori. Malin daude, Nigerren daude, Sudanen daude, hainbat tokitan. Bertoko indar armatuak, bertoko hainbat talde ere antolatu, poliziak antolatu, estatuari egitura bat eman, eta horregatik Malin, eta beste leku batzuetan ikusiko duzunez gero, Rusiako banderekin agertzen dira hainbeste pertsona kaleetan, manifetan. Da nolabaiteko, historikoki kolonizazioak garatu dituen elementu represiboak botatzeko beste bide bat. Horregatik, Wagnerrek badoka beste posizio bat. Ikusteko apurtxo bat, nire aipatu dudan ideia, apurtxo bat korrupzioa eta hor egon diren politika txarrak salatzeko, Rostov del Donen sartu zen Wagnerreko tanke horretan, hartzen du Zeta, operazio espezialaren baina gorriz, ez zuriz, da keinu bat, eta behan jartzen du Siberia. Siberia badakizu ez esan nahi duen. Esan nahi duen, buena da, ustelak Siberiara, argi eta garbi, ez? Horren, badauka nolabaiteko simpatia gizartean, burokrazia eta batez ere oligarka batzuen inguruan, dalako pizka bat, gauza fresko bat, egia da, pirata batzuk direla, gehienak, kartzeletatik ateratako jendea, Prigozhin bera estafadore bat da, ez da egitura sano bat, zentzu batean, baina bestalde batetik abertzaleak dira, oso abertzaleak. Igual, mendebaldeko beste PMS-etan agian abertzaletasun hori ez dagoen inean, ez? Afrikari esan dizuetan bezala, Afrikan ere badaude, eta hori da Wagner, ez? 25.000, orain egia da, astu zaitez oso importantea dana. Prozesu honetan ere, ezagutu dugu, Rusiar gobernuak zeukala asmoa Wagner diluitzeko eta Wagner indar armatuetan barriro sartzeko. Horregaitik hor egondan beste hausnarketa bat izan da, hau izan da Wagnerren pataleta bat hori gertatuko delako. Baina hori ez da argi, zenaiz eta hori gertatu, hor egonden logika hori, segaitik Bielorrusiaraino agertu diren, hor dago ere beste ikuspegi bat. Mendebaldean esan dugun bezala dagoz, hainbeste PMS, dagoz pilo bat. Estatu Batuarrak gehienak, hasi ziren gogoratuko duzu ez, Irakeko gerran, oso ezagunak izan ziren, Blackwaters, gero kriston triskantza egin zuten Iraken, jende pilo bat egin zuten, da hor nolabait berein izena bertan bera geratu zen, eta akademi bezala sortu ziren gero beste PMS batekin batu ziren, eta beste batekin azkenean, grupo Apollo Group deitzen dira, horrek Ukrainian daude beste hainbat tokitan, egon dira Afganistanen, egon dira Iraken, hainbeste tokitan daude. Dira militar profesionalak, danak kontratu oso batzuekin, enpresa horietara lanera doazenak, eta ze diferentzia dago, egotekotan diferentziaren bat Wagner eta beste talde rusiarrak eta mendebaldeko taldeekin, zekaro daude Estatu Batuarrak, Kolonbiarrak, Britaniarrak, Espainian bat dago. Diferentzia da, benetan enpresa hauek direla mertzenario enpresak. Haiek doaz borrokatzera, diruagatik, hainbat tokietara. Eta Wagnerreko talde guztiek daukate egitura ideologiko handiago bat. Abertzaleagoak dira, beti Errusiako gobernuaren araberako ekimenak garatzen dituzte, eta hemen talde guzti hauek askotan implikatuago egon dira, espolio petroliferoan, lapurketetan, eta Wagner ere bai. Baina beste maila batean. Hau oso luzea izango litzateke, hau da, azkenengo bombardaketa Kramatorskoen, duela aste bete, hor ikusten dugu zelan, hor
pizzeria batean, ez dakit, pizzeria, ustezko pizzeria batean, Errusiarrak eragin zuten, hildako asko egon dira, eta asko izan dira, kontratistak edo PMS ezberdinetako kideak, ez? Barkatu, amaitzu baino lehen, alduzu aipatu Partido Komunistaren jarrera, matxinadanen asuntoarekin. Rusiako Partido Komunista? Bai, bat egiten du era bat gobernuarekin. Matxinadaren alde ez da, ofizialki inor egon. Ez, alde, jarrera. Jarrera? Ez, hori alde, ez du inondik inora bat egin matxinadarekin. Ez. Ez horregatik, bai. Bueno, zentzu kuriosia ez Zentrafrikan edo Sudanen edo horti dagoen Wagner baten agintaritzan, aparte Wagnerreko komandanteak, nor dago? Errusiako estatua edo bertako hau da kontratatzaia hau da Zentrafrikako gobernua edo Sudaneko gobernua edo? Errusiako gobernua. Nire ustez bai. Justo txen mapa hori ikusi dudanean, Gauzak ez dira berdinak Sudanen eta Burkina Fason. Errusiako gobernuak kontratu diferenteak ditu, eta kontratu horiek batzuk dira meategiak babesteko, eta hor badago polemika handia, ze Wagnerrak ere lagundu dute meategi horietatik urrea eta hainbat gauza berbideratzeko, ez? Baina, printzipioz, Errusiak garatzen ari den kanpo harremanetarako politikan Wagnerrak paper bat daukate, egon dira Venezuelan ere bai, egon ziren lehenengo matxinadak Maduroren kontra, asesore moduan, baina badaude, osea, ez dira enpresa pribatu batzuk joaten direnak, vamos a ver qué pasa, ez da hori, nik uste dute daudela lotuta, eta esaten danez, Wagnerren ideiaren jatorria dago GRU-n, osea, inteligentzia militarrean, ez? Inongo kasutan, ez dago Sudaneko gobernua edo Txatekoa edo Zentrafrikakoak, inongo kasutan ezin dio Wagnerri agindu zazmenategi horra edo ara. Ez dakit, ez dut uste. Bueno, horren bagoaz jatorrira, Ukrainiako gerra. 2014an hasi da, ez da hasi 2022an. Hori argi eduki behar dugu. Guri hasieratik hori leporatu digute, ez? Esaten hori zaten genuenean telebistan edo nomaite lekuetan, ja Errusia zaleak ginela, baina hori gero Ostonen berak onartzen du ikusiko duzuenez, ez? Orduan, azkenean dana da, gaude beti nolabaiteko diskurtso ofizial horren aurrean, baina gauzak horrela dira, ez? Nik hau moztu egin dut asko, ze diapositiba asko nituen esplikatzeko lehenengo matxinada, Maidanekoa, hortik sortu zena, hori gainetik pasatuko dut, zezke bestela ez du astirik ematen, ez? Lehenengo gerra, hau da, gatazka handi bat egon zen, hau da, Spartak ez zela da, Atletiken kontra jokatu zen. Spartak Donetzeko estadioa. Bueno, 2014an, otsailean eman zen matxinada bat Maidanen. Hau Azuperarin komentatuko dut. Baina da, esango genuke gaur egungo egoeraren jatorria. Ordura arte Ukraina izan zen estatu independiente bat, Sobietar Batasuna desegin zenetik, baina hasi como Errusiak lortu zuen moduren batez Putinen bitartez, estatuaren bersorkunde bat, oligarkak nolabait kontrolatuta, estatuaren desegiturak horretan, nolabait kontrol bat lortzea, gero suerte handiak izuten ere, rekursoak direla eta hazkunde ekonomiko handi bat izan zutelako, baina Ukrainian ez, Ukrainian ustelkeriak eragin handia izan zuen eta ustelkeriaz gain, hor zegoen azken finean estatu erdera zeten den moduan un estado fallido, estatu fallido. Saiaketa handiak egon ziren 2004an bebai, Yusenkorekin, estatua, esango genuke Ukrainiar estatua Europarantza hurbiltzeko, azken finean Ukraina zeuzkan oso lotura handiak Errusiarekin, ekonomikoki, nahiz eta ustelkeriaren bitartez eta beste bat arrazoengatik oso ahula izan, rekursoak eta aberastasun handiak dituen estatu bada, eta horregatik batez ere ekialdean, ez? Orduan, pentsatu behar dugu beti, Ukrainiaren mapa ikusten dugunean, beti pentsatu behar dugu daudela gutxi gora bera, zonalde bi, oso nagusiki identifikatuta batean, nolabait Errusieraz egiten dana, Errusiera Ukraina osoan egiten zen. Eta
oso mendebaldean agian, haiek ukrainiera esaten duten hizkuntza, ez? Baina sartuko eztabaidatzen hori, baina ukrainiera hizkuntza da, rutenotik edo datorren nolabaiteko logika linguistiko bat, nik askotan esaten dut hitzaldietan, igual en plan provokazion eta horrela, baina izango litzateke, gaditano batek, asturiano batekin erderaz hitz egiten duenean, ez? Oso sarratuta hitz egiten badu agian ez dio ulertuko, baina printzipioz ezberdintasun linguistikoa ez da euskara eta erderaren artekoa bezala, ez. Orduan, 14an hor dagoen presidentea, Yanukovych, Rusiar gutxiengoaren ordezkari nagusia eta hauteskundeak irabazi zituena argi planteatu zuen. Eztabaida handia zegoen, Europar Batasunaren norantzan joatea, Europar Batasunak eskaintze zizkion hainbat plan ekonomiko eta bar, edo Rusiarekin jarraitzea nolabait harremanetan, eta hor Yanukovychek nolabait Rusiarantza jo zuen oso modu apalean. Eta, hor argi eta garbi involuzio politiko bat eman zen, beste hainbat estatuetan eman zen bezala, aprobetxatuz nolabaiteko matxinadak eta egoneza soziala. Hori gertatu zen Sirian, gertatu zen Libian, hainbat lekutan. Ukrainian, gertatu zena izan zen, manifestazio eta matxinada handi bat eman zela, Maidaneko parantza handi erraldoi horretan, eta hor, talde eragile handienak izan ziren ezker muturreko taldeak. Hau da oso importantea, azken finean talde guzti horiek ez ziren gehiengoa gizarte. Ez zeukaten presentzia nagusia gizarte. Oso minoritarioak ziren, batez ere mendebaldean, indartsuagoak, eta ez zeukaten inongo presentziarik batez ere ekialdean. Baina, ikusi, gero argitu egindan ez argitagat, gogoratzen dozuenez Maidanea eta argi dago hor egon ziren frankotiratzaileak eta hori ziren poliziak eta hori ziren manifestariak, bi aldetako poliziak eta manifestariak, hirugarren frankotiratzaile batzuk hil zituztela. Hori Estoniako kanpo harremanetarako ministroak eta Catherine Ashton, Europarako arduraduna, deian esaten zion. Ez dakigu nortzuk diren, baina bi aldetara ari dira tirok. Baina ofizialki izan zutena izan zen, gobernuak manifestarien kontra bota zuela, eta orduan, hor matxinada horretan, erre egin zen hor zegoen Duma edo Rada parlamentua, hor egon ziren dizkantza izugarriak, ez? Eta hor sortu zen nolabaiteko gobernuak planteatu egin zuen argi eta garbi bi ardatz, ez? Alde batetik, Errusiera debekatzea edo bigarren mailako hizkuntza izatea. Populazio zatia handi baten hizkuntza denean. Eta planteatu zuen ere, alderdi komunistak bi zeuden ilegalizatzea, gaur egun ja ez dakit 15 edo alderdi politiko daude ilegalizatuta Ukrainian, alderdi sozialista guztiak, ezkerreko alderdi guztiak. Eta planteatu egiten zuten publikoki diskurtsoetan ere, ikuspegi nazionalista batetik, ekialdeko lurralde horiek oso aberatsak zirenak, hau da Donbassa, amotua, hori guztia nolabait berreskuratu egin behar zutela, kulturalki eta politikoki, ez? Karo, kontutan eduki badugu, zonalde guzti hori gehien baten Errusiar zalea zala, ez? Baina ez Errusiar zalea independentzia nahi zutela. Haiek nahi zutena zen, estatu federal bat, non horko biztanleek nolabait partekatzea besteekin Ukraina demokratikoago bat, ez? Baina, Maidaneko gobernutik hori esen inondik inora onartzen, eta horregaitik, gero eta egoera latzagoak bizi izan ziren. Hori izan zen 14an, gogoratuko dituzu dira anekdota bi edo, adibidez, Odesan egon ziren manifestazio handi bat, Errusiar zaleen manifestazio handi bat, komunistak bultzatuta batez ere, eta hor egon zen triskantza izugarri bat sindikatuen etxean, 50 bat gazte erre zituzten bizirik, eta hor sortu ziren ja hor ikusten ziren, Maidanean egon ziren talde, eskuin muturreko talde guzti horiek, nola poliziaren gainetik kriston eragina zutenak, ez? Gero, hortik autodefentsa taldeak sortu ziren bebai inguru askotan, triskantzak gero eta handiagoak ziren, eta ja gerra bat sortu zen, ez? Gerra bat sortu zen, non
autodefentsa guzti hauek babestu egin behar zuten beraien populazioa, eta neonaziek bultzatuta, bueno, claro, kontutan eduki behar dugu, 2014an Ukrainiar ejertzitoa eta Ukrainiar indar armatuak zirela bereziki indartsuak, ez? Ziren oso obsoleto zeuden, oso zaharkituak, eta, bueno, horre talde eraginkor oso eraginkorrak sortu ziren. Adibidez, ezagutuko duzuen Azov batalloia, beste asko, Tornado, Aidar, eta abar, ez? Ziren, militante eskuin muturrekoak batzen dituzten batalloiak, eta horiek bortzaketak, bombardaketak, eta garatu zituzten impunitate guztiz, ez? Nolabait, oblast bakoitzak edukiko zuen bandera, republika bakoitzak edukiko zuen bandera, ez? Inguru honetan, ez? Hori deitzen zaio Novorussia, ez? Inguru guzti honi deitzen zaio Novorussia, eta esango zen, Donbassa baino zabalagoa den inguru bat, ez? Odessa adibidez, Errusiak fundatutako hiria zen, bueno, horrein sartuko historian, baina argi dago hori guztia Errusiar kulturaren ingurua dela, ez? Bueno, hemen, ez da ez usatuko asko, argazki asko ditut, baina importantea da, ze Wagnerren inguruan eta Errusiaren inguruan asko esaten da naziak zirela, Wagnerrekoak naziak direla eta ez dut ukatzen, Wagnerren eta Errusiar armadan eta hainbat tokitan naziak daude, gutxi, baina gutxi. Daude kontrolatuta eta individualki, talde txiki batzuk egon daitezke, ruski eta beste batzuk, baina normalean bat kontrolatuta estatuagatik. Baina Ukrainian gertatu da gauza bat. Gertatu da, eta ikusiko duzu paralelismo oso argia Sirian eta beste toki batzuetan gertatu dena. Hau da, mendebaldeko potentziek bultzatu egin dutena da involuzio bat. Eta involuzio horretarako beharrezkoa zen, adibidez, Sirian jihadismoa. ISIS eta Al-Qaeda eta horretalde guztiak nok garatu zituen, mendebaldeak, ez hori argi daukago, ez? Ukrainian gauza berak gertatzen da naziekin. Segaitik, Bigarren Mundu Gerran, Ukrainiako mendebaldean oso inguru zehatz batean, segituko naiz labur egiten, Ukrainiara abertzale asko, Sobiet Batasunen kontrakoak zirenak, inguru batean bizi ziren non zonalde guzti hori sasoi horretan Polonia zen, ez? Lehenengo Mundu Gerraren ostean, Ukrainiako ekialdea, Volinia eta Galizia ingurua, Polonia zen, ez? Orduan, Alemaniarrak sartzen direnean, talde abertzale guzti hauek egiten dute bat Alemaniarrekin eta batez ere parte hartzen dute argi eta garbi judutarren triskantzetan, izugarriak, Kieben, batez ere, Bilarren, baina, bueno, inguru guzti horretan oso modu argian. Naziak ere talde abertzale guzti hauen inguruan lebak hartzen dituzte eta eramaten dituzte hainbeste Ukrainiara abertzale adibidez euren zelaietara, ez? Mauthausen, Auschwitz, Treblinka, Sobibor, horiek zelaiak saltzera, zaintzera, barkatu. Terniki kanpoan antolatu zituzten, eta gero SS Dibizio bat ere montatu zuten, Ukrainiarra, SS Galizien Dibizio. Eta Ukrainiar guzti hauek parte hartu zuten bai judutarren hilketetan, baina baita ere Ukrainiara abertzaleak, 42-43an, modu sakon batez, Bolinian batez ere eta Galizian, hor 20 urtetan egondako poloniarrak garbitu zituzten. Ia 60.000, 1.000 polakoen artean garbitu zituzten. Hori ez da oso ezaguna. Segaitik, Ukrainiara abertzaleak pairatu zuten polinizazio prozesu bat, 20-39ra, ez? Pilzuzkirekin. Orduan, erantzuna izan zen, bortizkeri izugarri bat. Herri joatea, aiztoekin, eta holako poloniarrak zirenak garbitzea. Poloniarrak katolikoak, Ukrainiarrak ortodoxoak, eta Ukrainiarrak antikomunistak, oso abertzaleak, baina poloniarrak nez eta antikomunistak ere izan, garbitu egin zituzten, modu argi batez. Nori izan zen, labur bilduz, horko buruzaki politikoa, Stepan Bandera. Stepan Bandera izan zen, talde nazionalista guzti hauen buruzagi bat, importanteena nolabait, eta berak, bera egon zen, Sachsenhausen, Berlineko zelai batean, Alemaniarrak zainduta, ezen egon preso, egon zen nolabait hotel batean, Alemaniarri ez eitzailako interesatzen ere abertzaleetasun Ukrainiarra garatzea.
Azken finean Alemaniarrentzat ukrainiarrak sasi gizakiak ziren, ez? Baina, bueno, hor zeukaten nolabait gordeta, ez? Eta, bueno, beti izan da, Ukrainiara abertzale guzti horien, antikomunista eta protofascista abertzale guzti horien, lider bat, ez? Estepan Bandera 56an hil zuten Muniken KGB-ko agente batek hori, aterkin batekin pintzatu zion tren geltokian edo autobus geltokian eta horrela ejekutatu zuten, ez? Gogoratu, Bigarren Mundu Gerratik aurrera, zonalde guzti honetan, ez eta Sobiet Batasuna egonkortua, milizia fascistak eta ziak eta bidalitako armekin, beti egon direla hor nolabait hor bor-bor, ez? Ez oso indartsu, baina bor-bor. Eta, klaro, Maidanetik ostera, Maidan hasi baino lehen, hainbat zonaldeetan, Estepan Banderaren eta UPA edo alderdi edo mugimendu horren, abertzale horren inguruan egon ziren hainbat aldarrikapen, ez? 2004an Yushchenko presidenteak Estepan Bandera Héroe Nacional de Ucrania izendatu zuen, gero 2010an kendu behar izan zioten hori domu hori, ez? Edo dolumin hori, ez? Baina kontua da, batez ere Maidanetik aurrera, erabate hasten direla Estepan Banderaren izenean, manifestazioak, Sobiet Batasuneko hainbat herrietan egon ziren estatuak eta ikur sovietiko guztiak bota zituzten, gehienak, eta Estepan Banderarena haun edo UPAren aldeko aldarrikapenak, milizia, ikusten duzu, ez veteranoen desfileak, gero eta handiagoak, gero eta argiagoak, ezin dugu ahaztu datu bat, hau oso importantea da. Bigarren Mundu Gerran, Ukrainian, 500.000 bat ukrainiar eman zutela egin zuten nazien alde, 500.000 bat inguru horretan, eta 8 milioi ukrainiar egon ziren ejertzito gorriaren alde eta Sobiet Batasunaren alde. Ez ahaztu, ejertzito nazia sartu zenean Ukrainian, oso denbora gutxian Ukrainiako enpresa guztiak desmontatu egin zituztela eta Uraletara bidali zituztela. Hori ez duzu egiten zure herria zure kontra badago, argi dago, ez? Beraz, hori ere, importantea da, ukrainiarrak ez dira naziak, oso gutxiengo bat, baina oso, momentu horretan, eraginkortasuna handia izan zuena. Nok finanziatu ditu, nok bultzatu ditu honen guztiak? Argi dago, mendebaldetik, diaspora ukrainiarretik diru asko eta laguntza asko eskaini dela, baina baita ere, ikusiko dugunez, inteligentzia zerbitzuetatik eta barez. Azken finean, garatu nahi dena da, Ukraina bat uko egiten diona Ukrainiar eslabiarrari. Uko egiten diona Errusiar zale edo Errusiar anaitzat duen Ukrainiar bati. Horregaitik egiten dena da, bersortu nolabaiteko identitate nazional bat, oso jartuak direnak, esaten zutenak, adibidez, Ukrainiarrak ez direla eslaboak eta bikingoetatik datozen leinukoak direla, ariarrak direla, nolabaiteko olako diskursoak. Horrek ez dira nagusiak izan, Ukrainian, alderdi politikoetan eta gehienak ez dituztelako alderdiak bozkatu. Baina, kalean indar handia izan zuten. Eta 2008tik aurrera, ikusten dugunez, hainbat tokitan egiten dira, lotxagarri gabe, nazien inguruko omenaldiak, rebibalak, eskoletan, ikusten duguz, hainbat tokitan hori da Waffen-SS Galizienen ikurra, ikusiko dugu ja sistematikoki, ikusten duzuenez, ez horre dira gaur egungo argazkiak gehienak, kenduta koloretakoak, ez? Eta goia dituzue, gaur egungo kaskoak, ez? Simbologia argia, nazia, SS-ak eta inongo lotxari gabe. Baina ez da gauza minoritario bat. Horregatik, ikusten dugu, espazio publiko osoan, estatuak kentzen direnean, baina ikusten dugu nola remake bat ematen den, ez? Ikusten dugu oso antzeko manifak, ikusten dugu gero eta harriago adibidez sigiluetan, edo Kiebeko Teatro Nazionalean Estepan Banderaren ikurrak, inongo lotxari gabe. Horrek ematen dio estatuari beste kontu bat hau da. Ez da nazi batzuk daude nazien gauzak egiten. Hau estatuak nolabait onartzen du diskurtso revisionista historikoa eta onartzen du, diskurtso nazionalista hori, ez? Novorrusiaren gatazkan, hau oso ipini dut batez ere, oso egoera latza ematen da, ze, klaro, hasierako batean, 2014an eta 2015an,
Krimea historikoki Errusia izan da. Khrushchevek eman zion Ukrainari 1946 uste dut, ez? Stalini ostean. Orduan, Krimean referendum bat egiten da, Errusiatik gogoratzen duzu los famosos hombres verdes. Zirela militarrak, inongo esaten dute Wagnerrak zirela, eta egiten dutena da, babestu nolabaiteko kontsulta bat, eta Krimeak aukeratzen du Errusiara bueltatzea, eta hori da, inguru estrategiko funtseskoa dana, itxaso beltzean, Azoreko itxasoan, eta orduan, horre lehen aipatu ditugunez, triskantzak, gero eta basatiagoak, nazien partetik, tornado taldekoak, adibidez oso basatiak, eta jendea hasi zen pairatzen bombardaketak kriston zuntxipenak, jarraitzen dutenak pairatzen, ez? Esan duguna, estatuaren nazifikazioa gero eta handiagoa da, eta orduan hor dekogu, Zelenski bera, Zelenski bere burua aurkeztu zuenean hauteskundetara, beraz jatorriz Errusiarra da, judutarra ere bai, baina hori erlijioz, kulturaz. Errusiarra da, berak beti esaten zuen, bere azkenengo helburua zala Errusiarekin ondo konpontzea, bakea egitea, hori zen bere programa, ez? Eta, behin ja gobernura helduta, ikusi izan argi eta garbi, sistemak irentzi egiten duela, bera panpin bada azken finean, eta ikusten da, ikusten duzu ez, bere esanak, edo telebista publikoan, adibidez Adolf Eichmannen inguruko adierazpenak, Errusiarrak ez ditu hil behar dugu Errusiarrak eta ere umeak, gorrotoa ez dadin berriro sortu, eta astokeri izugarriak, eta, simbologia, ISISek erabilitako simbologia guztia erabiltzen da, telebistetan, beste bideo batean, eta ikusten da argi eta garbi, horrek bataioiak, orduan Donbassen ari zirenak, lehen aipatu ditugunak Azov eta gero pisu handiago egiten dutela, de repente horko komandante batzuk hasten direla ministeritza diferentetan beraien ekimenak garatzen eta postua altzatzen. Eta momentu horretan mundu mailan, eta ari gara hitz egiten, 2020az. Hau, maila handi baten, mundu oksidentalan dirua gaizik eta justu da, ez da, bestela esan, jongora, esan edo, da oso horregizketak estatu batuerako agintarizek esaten Euromailan da nor jarriko bien eurek aukeratzen, maila baten horrek azeleratu du prozesu guzti hau, ez da, Azov, igual beti egongo zen, baina igual berez esan hain beste pustuko, ez da, egoera normalo batean. Gertatu zena izan zen, 2014tik, Donbasseko triskantzak hasten direnetik, eta bira, bi bake prozesu nolabait garatzen direla, Minsk 1 eta Minsk 2. Eta hor daude, Ukraina, Errusia, baita ere Frantzia, Alemania, Estatu Batuak ez, Europar Batasuna, eta Bielorrusia tartekari bezala. Eta ze gertatzen da? Gaur egun horiek esan dut, ez da nire iritzia. Bai Holandek, bai Merkelek eta onartu dute. Bake elkarriz eta guzti horiek hor hartu ziren erabakiak, hor hartu ziren neurriak, ezin lehen inoiz bete, ez zutelako inongo asmorik betetzeko. Ukrainiarren papera zen, 2014tik aurrera, berrindar armatuak, berregituratzea, NATOren bitartez, modu isidean, dopatzea, indartzea, egin zuten bezala, 3.000 soldadu zituzten, baina beste maila batekoak. Eta momentu horretan, zuek gogoratuko duzue, zenbat gauza egin dira Donbassen alde, hemen gernikan egin dira itzaldiak. Etortzen ginen, kezka geneukan laukatu. Jende gehienari bost azola zitzaion. Kontutan eduki behar dugu ere Siriako gerra zegoela. Kontutan eduki behar dugu ere beste esparru batzuetan, beste egoera batzuk ematen ari zirela. Krisialdia handia zegoela munduan, 2008ko krisialdia ekonomikoa. Orduan, guretzako Donbasseko gerra zan, han daudenak, Txetxenia bezala. Baina hori horrela izan da. Orduan, 22an ja beste eszenatoki batean geunden, eta ikusiko dugun bezala, Rusiak beste erabaki bat hartu behar izan zuen. Baina ordura arte Putinek sinestu egiten zuen, eta de hecho Putinek ez zuen onartzen Errusia barruan sartzea. Putinek esaten zuen ez, mantendu behar dira, Ukrainian, nahiz eta Errusiarrak izan, eta federazio bat garatu behar da. Baina Putinek argi ikusiko zuen NATO zegoela hor bere interesekin, eta nahiz eta igual pentsatu konpondu. Baina gaur egungo Putin eta Hamalauko Putin ez da berdina. Hamalauko Putina gogoratzen baduzu, izango da askoz ere politiko pragmatikoagoa, oso Europar zalea. Kontutan eduki behar dugu ere, Europar Batasunean Macronek eta Merkelek ere
oso modu argi batez garatu zituztela harremanak Errusiarekin, Nord Stream asuntoarekin batera, gero ikusiko dugun bezala. Orduan, karo, azkenean, hor zegoen Putinen aldetik beste politika bat mendebaldearekiko. Orain daukan politika da existenzialista. Badakite huts egiten badutela, Errusia bertan bera joango dela. Orduan, ja gaur beraien aberria ari dira defendatzen. Gerra honek beste plano bat hartu du. Baina momentu horretan, Putinen apostua beste bazen, Txinarena bezala, ez? Ikusiko dugun bezala, ez? Baina hau da oso esanguratza, ikitzen dut txiste egit, oso serioa dira gaiak eta jende dago landana, eta bueno, gustatzen zaita, ez? Hala, Nazio Batuen erakundean, 2008. Zenbat estatu daude, combatir la glorificación del nazismo y el neonazismo y otras prácticas, bueno, mundu mailan, ez? Nortzuk daude horren kontra, bakarrik bi estatu munduan. Estatu Batuak eta Ukraina, bi. Esaten duzu, joke pasada, ez? Izan beharko zan danak batera esatea, bueno, combatir el nazismo, el neonazismo eta bat. Bueno. Bitartean, jarraitzen dugu berdin. Bataioi Azov eta guzti horiek gero eta indartsuago, gero eta argiago, modu nazi batean. Hordeko zure Susilia, gure futbolari ez-nazia. 18, segatik eramaten du 18. Venga, poco de humor. Segatik eramaten du 18. Adolf Hitler. Zenbakiak Alemanian eta ezin direnez erabili nazien ikurrak, eramaten dituzte zenbakiak. 18 Adolf Hitler, 88 Heil Hitler. Bueno, holako gauzak, ez horatu data. Bueno, gero indar armatuekin, argazkiak ateratzen, baina ez da nazia, Hori papel ziteken, baina ez da. Bueno. Hori da, hortze dago Ukrainiako banderia, baina benazie... Bai. Baina deko benazizko hori ez... Bai, esbastika. Oso ondo. Bai, hori da, beraiek Ukrainiako bandera izatez bestea da, ez? Horia eta urdina, gero dauka hor, bueno, simbolo nazionala oso antzinekoa dana. Baina, hauek egin dute, bandera naziari kolore urdina eta horia jarri gorria kenduta. Bandera hori zen gorria, naziena. Hori da, oso ondo ikusi duzu. Bueno, eta beste aldean zer dekogu? Kontrastea. Horrek ez du esan nahi, dana eskertiarrak eta ez. Baina, Donbasen borrokan ari direnak anitzak dira. Badaude nazionalista paneslauak, direla nolabaiteko, bueno, Errusia handi baten aldekoak eta bat, baina baita ere, eskertiar Republikar Espainolak, badaude txetnikak, badaude txetxenoak. Bueno, ikusten dugu simbologia diferente bat daukatena, ez? Serbiarrak, bueno, ikuspegi abertzale batetik, ez? Ikusten da, hor argi eta garbi, Azov eta inguru horretako taldeak eta hauek erabiltzen dituzten simboloak diferenteak dira. Horrek ez du esan nahi, Donbasen iraultza sozialista bat egin zenik, ez ezer. Hor ere, ustelkeria, oligarkak, bueno, ez dut aurkendu dut, ze oso luzea da, baina hor daude, komandante diferente, Donbasen aldeko komandante diferente erailtzen dituzte, Gibi, Zakartzenko, Moskovoi, bueno, asko dagoz, ez? Bueno, hori da itzaldi zuzenago bat egiteko. Eta gauza bera gertatzen da, gerra hasi ostean, ez? Ikusten dugu, karo, ejerzito rusiarra da, baina haien simbologia, kasu asko dagoz, non ikusten dugu, behitu, Wagnerrekoak adibidez, bandera gorriarekin, Stalin eta Leninen ikurrekin, hori ezagutuko duzu, hori Andra hori, zenuen ikusi telebistan bideo hori. Andra nagusi bat zegoen etxean, atera zen bandera sovietarrarekin eta ukrainiarrak ziren. Ordan, ukrainiarra geratu zen flipatuta. Eta esan zion, bueno, janaria ekartzera gatoz. Eta orain, eman zion janari poltsa bat, eta ukrainiarrak hartu zuen, da bota zuen lurrera bandera eta zapaldu zuen. Eta esaten zion Andrak, baina zer egiten ari zara, hori da nire gurasoak, nire eta nire ama borrokatu ziren bandera, ez? Bigarren Mundu Gerran, zer egiten ari zara. Kendu, ez dut nahi zure janaria, ez? Eta, bueno, oso arro jarri zen, ez? Eta, bueno, horregatik simbolikoki, hainbeste lekutan jarri zuten, ez? Pintada hori, ez? Andra horren irudia, mamushka, ez? Baina, bueno, ikusten da, Rusiar indarren simbologia maila batean, kontraste egiten duela Azov eta beste guztiak zeukaten egin, ez? Eta hogeita batean, abenduan, ondino, Ukraina eta Estatu Batuak bakarrik.
Ke pesados los ezkerriez. Bueno. Otsailean 22an, Errusiak inbaditzen du, goratzen zarie, listomari guztiok esaten genuela, ez da gerrarik egongo, ez da inbaziorik egongo. Nano, gerratuta. Hombre, indar armatuak mugitzen ziren, boleto asko zeuden, baina, bueno, oso estenatoki gogorrera joango ginen, ez? Eta guk aspaldian, 17an eta 16an ere gure itzaldietan esaten genuen, gerra bat egon behar da. Mundu mailan funtsezkoa da gerra handi bat egotea. Eta leku aproposena Ukraina da, baina ez genekien nola hasiko zen. Ez genekien ez nola, ez noiz, ez ez. Osea, Ukraina izan zitekela gunea, bai, oso argi zegoen, ez? Baina nola, ez. Eta hor ere, bueno, nolabait, ez genituen hartu abisuak, ez? Orain ja jakin badakigu, Kibetik hainbat abisu eman zirela, ja bazekitela Errusiak inbadituko zuela, bazekiten interbentzioa emango zela, ez? Eta gero, bueno, ikusten da, justo interbentzioaren bezperan, egon ziren kristolako erasoak, ez? Hor ikusten dituzue, datak eta nola erasoak oso modu argi batez garatu ziren, ez? Eta ja, eta bian, inbazioa, ez? Esaten da inbazioa edo, bueno, nire duzue, operación militar especial, oso labur. Teoria asko daude. Printzipioz planteatzen dana da, iparraldetik sartzen direnean kibera da, nolabait, estatu kolpe bat lortzeko edo kolapso bat lortzeko estatuan. Eta beste esparru guztietan, besteko, Donbaseko ingurua, ez? Kontutu honek ibar dugu, 150.000, 150.000 soldadu sartzen direla, Errusiar aldetik, baina ia 6.000 soldadu dituztela oso ondo fortifikatuta eta oso ondo dopatuta beste aldean, ez? Horregaitik hor dagoen talkan, Errusiak ez du lortzen hasierako, normalan esaten dute gerra batek, ez dakit den, ia bete gutxi ez, baina gerra batek ia urtebete irauten badu, ja luzea izango dela adierazten du, ez? Historian zehar egin diren hausnarketetan, gerra luzeenak beti laburrak izan dira, hilabete batean, bitan, hirutan, harin konpondu direnak. Bestela, ja, luzera doa, ez da, gerra oso luzea izango da, ez? Bueno, hemen ikusten da eta garbi interbentzio militarraren ostean, gelditzen den nola baiteko mapa, ez naiz orain luzatuko asko arlo hauetan. Errefusiatuen inguruan ere gauza bera. Lehenengo impactoa izan zen, errefusiatuak, gogoratzen zaria joaten ziren hemengo taxistak jendea harrapatzera ara, kriston pelikulak egiten zizkiguten ETB-en, baina errefusiatu gehienak Errusiara joan ziren. Hori ez dut esaten. Gehiengoa Errusiara joan zen. Eta bai, egozan jende askoak alde egin zuena, eta hori ere datu bada, gaur ez dakigu Ukraina zen populazio dagoen, ez dago kontrolatuta. Hainbeste jende joan da kanpora eta hainbeste jende hilda. Orduan, zentzu horretan, datuak edo ikuspegiak aldatu egiten dira, segun eta zein iturri edo zein ikuspegi erabiltzen duzun, ez? Oso importantea, gerra honek ekarri diguna da ikuspegia, ze ikuspegi daukago, ez? Hori oso bineta polita da, ez? Ikusten dugu zelan errealitatea zein dan, ez? Rusiak babesten ditu Donetsk eta Lugansk, eta Ukrainiak erasotzen du, atzetik dago Estatu Batuakotan eta Britania handia eragiten, baina ikusten duguna telebistan bestea da, ez? Ikusten da, ez? Oso polita da, ez? Hor ikusten dugu adibidez neska hor, gizaja hori hor, ez? Oso gorra irudia, ez? Baga, ez? Edo ez? ¿Esan? Hori da pelikula bat, hori da la batalla de la fortaleza de Brest, Errusiar pelikula bat, eta hori da aktore bat, eta hori da 2009ko pelikula bat oso polita, por cierto. Baina erabiltzen dituzte, modu publizitarioan olako datuak, ez? Eta sortzen da, ez da, irudi... Hori bai, claro. Hori egiten dituzte, hori Sirian bezala, ez? Egiten dituzte lako antxesketak, eta bai. Baina, hori da burdo totala. Nik kartel hori erabili genuen 2014an, Pavel eta biok eman genduen itzaldi bat Indautxuko herriko tabernan, eta kartela hori zen. Osa, imagina. Eta hau da oso garregarria, hori da Europako otsailaren 24an, Europako komunikabide gehienetan agertu zen emakume zuntzitua, baina emakume zuntzitu hori hurrengo egunean zegoen lanean, eta da SBU inteligentzia zerbitzuko agente bat, ez? Hemen dago bere promozio egunean, ez? Eta dago hurrengo egunean akarekin, ez? Lakoak daude epi, ez? Baina, ikusteko askotan ez duguela sinestu behar ematen diguten guztia, ez?
Gauza bera gertatzen da Zelenskirekin egiten zituenean bere prentsaurreak kalean, hemen nago, ez dut bildurrik, zegoen, non zegoen, plato batean, klaro. Eta ez dakigu kibenean zegoen edo ez. Hori da, bideo baten kaptura bat, bideoa ipine beharko genuke, baina karo, ezeko gaztirik, oso polita da, ez da, kasetari bat, Ukrainar telebistakoa, eta, bueno, azten da kronikarekin, da esaten du, hostiaz, baina nire dut kronika egin Mariupolen, bombardaketak izan diren tokian. Orduan, dauka eskuan mandoa, eta doa aldatzen fondoa. Orduan, lehenengo fondoa ateratzen zaio txarto, bigarrena da Zelenskiren despatxoa, hirugarrena da despatxoa berriro, gero etxe zuria, Washingtonen, gero estudioa zetea, gero barriro etxe zuria, eta azkenean ja Mariupolen dago. Eta orduan, esaten du, hemen gaude Mariupolen, da tontakeri bat, baina ikusteko nola kolatzen dizkigute danak, ez? Gauza bera, Twitterren, hainbat komunikabideetan, ez? Hori adibidez ez da Ukraina, ez? Eta hori ez da ere dia Gaza da, ez? Palestina. Baina berdin da, sartzen dugu argazkiak ikuela. Hori neska ezagutuko duzue. Ez hori ez da Ukraina, argi eta garbi. Hori da eta Mimi, neska palestinar bat, aurre egin ziona Cisjordanian soldaduei. Baina, Twittean ba. Eta gauza bera gertatzen da, hainbeste berriekin, ez? Mariupoleko antzokia, bueno, ia gauza, ez? Eta, bueno, Assange, hor esaten duena, egizantu da. Gauza bera gertatzen da, Kramatorsko bombardaketan, Merkatuko bombardaketan, bueno, telebista italiarrean eta beste batokitan, hau da diputatu ukrainiar bat, eta berak argit esaten du, ez? Ikusten da, botatzen diren misilien matrikularen arabera, nondik datozen, zein egunetan botatzen diren, kontziditzen dute danak lehenagotik botatakoekin, bueno. Eta gauza bera Butxako hilketan, ez? Hori da oso ikusgarria, ez? Zenbat kazetari dauden argazkiak ateratzen Butxan, hanbean. Eta nola, bueno, argi eta garbi ondago alkatea, posposik esaten, un dia komoiz, un dia alegre, liberatu, askatu dugu gure herria, eta handik 2 ordura, zelako trizkantza, eta, bueno, furgonetetatik, hildakoak ipintzen, da, lehen aipatu dugun antzesketa, ez? Zer geratu da mundu mailan? Butxako masakrea. Rusiarrak egindakoa, eta ez dakizen. Hori geratzen da, baina ez da egia. Gerra hasi ostean aldatzen dira gauzak. Ja, nortzuk ez daude nazismoa glorifikatzeko edo konbatitzeko edo alde. Pues ja, 52 estadu dira. Aldatu da zerbait. Pentsatu zer ari garen esaten. Osea, en contra de glorificar el nazismo. Ez que, ez dakite konturatzen zareten, zer ari garen esaten. Osea, ari gara zuritzen bigarren mundu gerra. Hau oso grabea da, baina honi ez diogu garrantzirik, egon. Eta hau dator, nondik? Ukrainiako azkenengo 8 urteko garapenarekin, ez? Ejemplo asko dagoz. Adibidez SBU dala inteligentzia zerbitzua, bueno, hemengo CNI bezalakoa, hor, bueno, ikusten dira eta garbi ez dira mosten, ez? Beraien partxeak, SS Galizien, hori da gaur egun gauza bat, hori ez da karetik doan nazi bat, hori da estatuko funtzionario bat. Hori dira Pavel González atxilotu zutenak Ukrainian. Argazkia oso esanguratsua da. Eta tarte guzti honetan, eta hau bai dara lotxagarria, karo, Ukrainian danak ez dira naziak. Populazio handi bat, non daude Ukrainiako komunistak? 15 komunistak zen, non daude? Ez dakigu. Non dago gerraren kontrako jendea? Jendea egongo da gerraren kontra. Ari dira baitzen jendea gerrara eramateko, kaletik ikusi dituzuen inoiz, edo zekit ikusi dituzuen. Hainbeste jende gizon hartzen dituzte kaletik eta eramaten dituzte behartuta gerrara. Eta, bueno, hau dira hijitoak, edo eskertierrak, eta nola, nintzatzen dituzten. Eta honen inguruan, Mikel Aiestarani galdetu zieten Radio Euskadin, eta nik bidali nio mezu bat, zan ez, ezin duzu ukatu, tio, hori ezin duzu ukatu, eta zazuen, nik ez dut ikusi. Nik ez dut ikusi, eta beste gauza asko esaten dituzunak ez dituzu ikusi. Baina hau izan zitekeen propaganda. Bueno, mesedez, lotxagarria da, eta hau ez dute aipatu inongo telebisteta. Ez da aipatu hemen, ze gaitik, ez dago alako informazioa, dagoelako propaganda, hori da importanteena, Beste ejemplo asko, nazismoa ez da lau katuren gauza Ukrainian. Hau da, Poroshenko. Zelenski baino lehen zegoen presidentea, Maidaneko presidentea. Beitu. Bere ondoan deusenak, eramaten dute Totenkov, hori da SS divizio batea, 3. divizioa, 2. mundu gerrakoa.
Eike generalak garatu zuena zelaiak babesteko edo zaintzeko, ez? Eta bataion totengo. Horreko zuez, Gabonetako, aurten Gabonetan saldu diren ornamentuak, ez? Horreko zue, Saluni da Errusiako indar armatuen nagusia, Ukrainako indar armatuen nagusia, eta bere urte berriko mezuak erokendu zuen, izan zen, zorionak eta urte berrion, gara Ukraina, eslava Ukraina, eta hor dago banderaren argazki batekin, ez? Eta Zelenski ere, ikusten duzue, bere inguru guztia erabat nazifikatuta. Hora, karo, Putinek esaten duena desnazifikatu behar dugu Ukraina, da jendeak barre egiten du, niretzako ez da atxorra da bat, niretzako estatu ukrainiarra nazia da. Irentzi egin duelako diskurtso hori. Ez eta Zelenski ez izan nazia bere jatorritik eta beste guztiek ez. Gaur egun, bat egin dute diskurso nazionalista, revisionista horrekin ez. Dagoz, hausari noa, batallón Dirle Banger 36 Divisiones SS salvaje, dana dira gero eta argiagoak, ez? Eko zuez, indar armatuetan, ja ez dira milizianoak, ez dira Azobekoak, ja dira indar armatuetan, ez? Eta ez bakarrik naziak. Nortzuk falta ziren a la juerga, jihadistak. Hordekoguz, Estatu Islamikoko partxeak, txetxeniar islamistak ere bat eginez private sector edo sektor derechoen talde horrekin, Siriako kontrairatzaileak eta hordekoguz bandera horretan adibidez, Ukrainiar bandera horretan dator ISISen ikurra, ez? Osa, dana da desproposito izugarri bat, ez? Eta, jende hori dago dana bateratu, naziak, kasu honetan naziak islamistekin. Azkenean, hor dagoen batasuna argi dago nondi datorren, ez? Erabiltzen dituztenen aldetik, ez? Eta ja, lotxabakokeri nagusia, Estatu Batuetako Europarako arduraduna, begira, nola ateratzen dituen bere argazkiak hor, Mazarok nola ateratzen dituen bere argazkiak hor, modua publikoan, Twitterren, inoen arazorik gabe, ez? Ikusten ditugu hor, Azobeko eskua, Garfioarekin daukana, ez? Israelen dirua eskatzen, ez? Israelen, Azofekoak, ez da ulergarria, ez? Baina, horako gauzak, ez? Eta, ikusten da argi eta garbi, ez? Eta, Europar Batasuna ya, el señor del jardín, lo vamos a dejar, ez? Adakizu en orden, el señor del jardín. Borrell, ez? Berrikan, bombardaketaren urte hurrenean, guk hemen gainera salatu genuen argi eta garbi, zuntzipen handiko gezurrak, ez? Erabili ziren, eta modu berdinean erabiltzen dira gaur egun. Eta lotxalgarriena da, Zelenski pasatu dela, parlamentu guztietatik, Greziatik, Espainiatik, beste guztietatik, eta danak, eskarrak eta eskumak danak txalotzen. Ez da egon momentu baten inok esan duenik, Leon. Hemen adibidez, Grezian Azobeko miliziano baten alokazioaz gainera, ez? Osa, lotxagarri. Eta gure etxean, arrin. Nik flipatu neban, adibidez, gerraren urte horrenean, telebistan agertu zen gure aurkezlearekin, ez? Begiratu zelako gona eta zelako alkondara. Hori ez da kasualitatea. Hori da de parte, ez? Ikusten dugu, Atletikoko partidua ematen du Rusia-Ukrania. Eta da Real Sociedad Atlético, hor daukagu banderita, etengabe, ez? Aztertzen badugu, hori oso nada, ze hori da Todo es Mentira arratsaldetako programan Risto Mejidek entrevistatzen zuen ia egunero legionario espainol batan Sevillena, eta azkenean estafadore bat izan da, kristontilutza eraman dio, despropósitos españoles ucranianos, baina ikusten da argi eta garbi komunikazioaren aldetik dagoela dana, eta gero Borrellek esaten la prohibición de medios rusos en defensa de la libertad de expresión. Sí, claro, guk hemen, ez baduzu lan berezi bat egiten, telegrametik edo nomaitetik beste informazio bat jasotzeko, ez duzu jasoko informazio alternatiborik. Russia Today, Sputnik, beste komunikabide dagoz kapatuta. Beraz, argi dago, eta ja aurrera doa, ja nazismoa erabat homologatuta daukagu, non eta mendebaldean. Batek esaten zuen bezala, ez? Estatu asko onartzen dute, ez? Botazio honetan, ez? Nazismoa. Baina munduko populazio gehiena beste aldean dago. Hori da ez duguna inoiz ikusten. Ematen du, estatu potenteak, indartsuak,
hori erabakitzen dutenez, danak pentsatzen duten horrela, eta ez da egia. Munduko populazio gehiena beste estatuetan dago, ez? Ikusiko dugun bezala orain, ez? Bueno, badakizu egin zara nolabaiteko referendum bat Donbassen, gerra sasoian. Claro, danak esaten dute ez du baliorik, gerra sasoian ezin dira referendumak egin, bale, ados, baina orduan Gazan, bez? Eta Cisjordanean, bez? Zelan ere ez dira baldintzak emoten hauteskundeak egiteko. Baina horrek bai balio digute. Bueno, ez, Hamasik irabazten badu, ez? Orduan hor daukagu kontraesan bat, ez? Baina printzipioz, seguretan non homologatzen ditugu gontzat edo ez baldintzak, ez? Eta orduan hor dago beste arazo bat, eta da, rasero bikoitza erabiltzen dugunean askotan gure esanak balio guztia galtzen duela, ez? Santzioak, bueno, hau superlabur. Santzioen bitartez, espero zuten Errusia suntsitzea, eta gertatu dena da Errusia kriston askundea daukala, baldintza ekonomiko guztiei buelta eman die, eta momentu honetan santzioak dira arazo handi bat Europar Batasunarentzat eta Estatu Batuarrentzat. Aurten, gauza bat bai aldatu da. Gerrak nolabait berdin antzera jarraitzen du, fronteetan, ez dago aldaketa handirik. Bake planak, adibidez, egon gara entzuten historikoki, edozein gatazkaren aurrean bakea da bidea, hitz egin behar da, negoziatu behar da. Hemen ez inok ez du aipatzen, danak, bueno, gerraren aurrean, gerrari, hori ez, kandela gehiago sartzea. Eta egon diren bake plan guztiak bertan bera geratu dira. Bat, ia oso ondo atera zen aurrera. Turkian, apirilan, 22an. Ia itxita zegoen bake prozesua, ja hainbeste batzarren ostean itxita zegoen. Eta gogoratuko duzue Boris Johnson joan zala zuzenean Kibera, eta gertu zanan Zelenskirikin kaletik eta paseoan da, eta hor argi eta garbi planteatu zitzaion Ukrainari ezin zela onartu inondik inora bake prozesurik Errusiarekin. Horregaitik ordutik, Ukrainaren diskurtsoa beti da berdina. Bakea lortzeko Errusia erretiratu behar da, Krimeare itzuli behar digu eta orduan hasiko gara hitz egiten. Horrela ez dago inongo modurik, ez? Ezer lortzeko. Gastu militarra, izugarria. Hemen ari gara dirutzak gastatzen, berdin zaigu. Kontatzen digute, hilabete biz, los Leopard son decisivos para esta batalla, ez dakiz zer, eta gero gezurra da. Ikusten dugu Leopard guztiak suntsituta. Dana da ere beste desproposito handi bat, ez ekonomikoki planteatzen diren irizpideak ez dira inoiz aipatzen, ez dakigu zenbat gastatzen ari garen, ez bakarrik Espainian, Europan, OTAN mailan eta mundu mailan, ez? Baina datuak oso esanguratsuak dira, ez? Eta bueno, gero epikan sartzen gara, 2 hilabetez ere ari dira kontatzen, la batalla de Artiumos, de Bakhmut, porque es una resistencia numantina, eta ez dakiz zer, eta azkenean hor planteatzen diren diskurtsoak dira guztiz redukzionistak, ez dute ikusten gatazka beste arlo maila handiago batean, eta beti jartzen gaituzte hor, Bigarren Mundu Gerran bezala, ez hor azkenengo batalla esanguratsuena hori izango da, eta ez da egia. Baina hor bai, milaka eta milaka soldadu dira hor, ez? Eta hau da, ikusteko nazionalismoarena edo nazismoarena ez dela ja pasatutako gauza bat. Aurten, otsailean, kale bat zabaldu diote, hori da Hans Frank, dala nazien gobernu generaleko buruzagia, izan zana, gobernador general de Polonia, Ukraina inguru osokoa. Eta beratzean dagoena da Kubitxo-Jovic, eta horren inguruan, horri omentzeko kale bat zabaldu dute aurtenki egin. Eta gero, Da Vinci da Pravi sektorreko miliziano fascista bat, oso ezaguna zana, ze kriston triskantzak egin zituen 14tik aurrera Donbassen, mitikoa, eta estatu funeral bat egin zioten, ikaragarria, Kiben, eta goza, Finlandiako presidenta ere joan zen, eta da tipo nazi konfeso bat, ez? Bukatu da Ukraina, horren importanteena. Geopolitika zer da? Geopolitika da mundua ulertzeko hainbat aldagai erabiltzen ditugun gakoak, ez? Eta adibidez, Europak ikusi dezake mundua beste modu batez. Macron eta Merkelek momentu batean eukizuten aukera hori, ez? Ikustea Europa Eurasiarantza, ez? Errusiarekin harremana, Txinarekin harremana, beste esparru komertzialak zabaldu, beste harreman batzuk zabaldu munduarekin, Afrikarekin. Baina, bigarren mundu gerratik aurrera, Europa, mendebaldeko Europa, baina ja Europa osoa, dago zeren preso, ikuspegi atlantistatik, ez?
guk estatu batuarren begietatik ikusten dugu mundua. Eta estatu batuarrek eta britanikoek, beraien langusuek, oso modu argi batez planteatzen digute ikuspegia, ez? Ez da hortik ateratzerik. Eta hori ikusi dugu aurten oso argi, ez? Nord Streamarekin, egin diren adierazpen askorekin, eta beste elementu askorekin, ez? Non dago Merkel? Bere etxean. Non dago diskurtso euroasiatikoaren aldeko Europarra? Non dago? Ez dago inon. Isilduta, ez? Erabat isilduta. Zergatik da hain garrantzitsua? Bueno, Ukraina berez, geopolitikoki oso importantea da. Hau pasatuko dutaniz ezagutzen duzuen. Gazaren inguruan, Europak duen Rusiar gazaren inguruko dependentzia ikaragarria da. Eta Ukraina giltza zen. Hori da, gerraren beste arrazoi handi bat, ez? Ukrainiak giltza zeukanez, hor argi zegoen Errusiak hori ere erabiltzen zuen, ez? Eta Ukrainiak erabili du. Eta hori gainditzeko, zer egin zuen Alemaniak Rusiarekin? Nolabaiteko hitzarmen bat, eta Nord Streamaren bitartez, hau da, itsasotik, gasedukto bi garatzea. Eta horrek ematen zion Europari kriston askatasuna. Ze bestela Ukrainiaren giltzaren pean zeuden, ez? Geunden. Bueno, guk esan beste, guk Argeliako gazaren pean gaude. Geunden, orain, beste modu bat ez da, ari gara. Zein da kontua? Kasus beli argi bat dala, ez? Nord Streamak suntzitza. Eta ETBek lehenengo gurean esaten zizun, Errusia izan da. Jazta. Baina, nori dagokio onura hortatik? Hori da aztertu behar dana, ez? Eta ikusten dugu, hainbat adierazpen 2014tik, estatu batuetan, leku guztietan, Nord Streamaren kontra. Orduan, ikusten dugu argi eta garbi, hor ere, gezurretan ari direla, eta ez dela zer gertatu. Alemaniak argi eta garbi, pentsatu ezkero Errusia zela egilea, Errusiari deklaratu behar zion gerra. Kasus beli bada. Eta ez da zer gertatu. Ikusten duzu, Scholz, izili. Ez du zera aipatzen. Horrek adierazten du Europaren, esango genuke, gainbera, ez? Izugarria, ez? Nortzuk ziren Europako estatu importanteenak? Frantzia eta Alemania. Nortzuk dira, Polonia, Baltikoak, eta modu batez Espainia. Hor aldatzen ari da. Zergaitik, estatu batuarrek geopolitikoki ondo mobitu dituztelako beraien tresnak, ez? Europako lan aipatu duguna, Errusiarekiko dependentzia ikaragarria da, ez? Eta, klaro, orain nori erosten diogu gaza? Estatu batuarrei. Barkuetan ekartzen dabe, 40 garestiagoa, eta ez da zer gertatzen, inok ez du bezera aipatzen, eta igotzen da gasolina, igotzen dira jakiak, la culpa es de la guerra de Ucrania. Danako da, la culpa es de la guerra de Ucrania, eta hori ez da egia, hor badaude arrazoi politikoak, ez? Zergaitik aldatu du Sánchezek bere jarrera, adibidez Argeliarekiko, eta aldatu du Sahararekiko jarrera. Hor dago gako geopolitikoa ere bai, ez? Badaude hainbat teoria eta ikuspegi, ez? Eta zein zan Europaren helburua? Europaren helburua zan Ukraina, eta Bielorrusia beste maila batean, baina batez ere Ukraina izatea, orain arte Rumania eta Bulgaria izan direnak, oso mano de obra, lan esku merkea izatea, oso merkea, kriston rekursoak egotea, eta haiek, nolabait, Ukraina bera erosi ahal izatea. Eta hori izan, Maidan erarte, nahi zuten proiektu. Zan, Ukraina Europara hurbiltzea, Europar Batasunak hor onura izugarriak izateko. Horregaitik, moztu egin zenean aukera hori, argi eta garbi gerrara joan zan, ez? Gero beste kontu importante bat. Europar Batasunak Ukraina nahi eta nahi zuen jaso, baina baita ere, Europar Batasunak eta NATOk, nahi zuzen ere, zabalkundea izan du, urteetan zehar. Gorbatsovek Sobieta Batasuna desegin zuenean, argi eta garbi sinatu zuen, eta, aipatu egin zuen, hitza emanda zegoela, NATOk ez zuela ekialderantza zabalduko, bere influentzia eta bere ekimena, ez? Eta hori guztia bertan bera geratu izan da, urtez urte, NATO ekialderantza joan da. Ikusi non gauden, Finlandia esartu berria dago. Ja, erabat, Rusiaren mugetan gaude. Orain arte, hori ekidin izan denean normalean, ez? Zentzu horretan NATOri maila batean
Osa, nahiz eta arazoak edo goten hori ondo ikusten, nahiko ondo ikusten da bilako, jako ez da, Eskandinaviaren naturako base hori azelero egin deu. Eta hori mugi asko zandiz dago da. Bai. Eta egin da ez zela denak aparetan, baina badak, kirkin bitartez, badoa bere plana bai. Markatu. Harin baten egingo dut. Arazoa da, ustez geoestrategikoa, Txinak, bere askundean, bere proiektu ekonomiko-politikoan, beharrezkoa zuen merkatuak kontrolatzea, eta merkatuak kontrolatzeko zabaldu zuen bere ikuspegi geoestrategikoa, ez? La ruta de la seda, esaten dana, ez? Eta, bueno, konturatzen bazarie, aztertzen badugu astiro eta kontuz hor dagoen ibilbidea, gerra gehienak hor ematen dira, ez? Sirian, Iraken, ez? Ukrainian, enbatokitan, ez? Zergatik, ze mendebaldeak hori guztia ekidin egin nahi du nola bait, ez? Zergatik, ze Txinak kriston aurrea hartzen ari da, ez? Emergentzia, dago azten ari da, ez? Azten ari da modu antolatu batean, ordenatu batean, bueno, ekonomikoki argi eta garbi ikusten da, Txina daukan gaitasuna super handia dela, eta beste alde batetik Estatu Batuak dekadentzia edo gainbera izugarrian daudela. Zergatik? Jo, ikusten da argi eta garbi, ez? Esparru guztietan. 1.000 pertsona hiltzen dira urtero opiazioen arabera, ez? Erruagatik, ez? Zergatik egon dira 20 urtez Afganistanen. Mayor productor de opio del mundo. Argi dago, ez? Dagoz izugarrizko arazoak, badakizu daudela 40 milioi pobre osoak, osea, txiro osoak, bizi direnak kalean. Dagoz, da munduko estaturik handiena presoen arabera, preso gehien daukan estatua da munduan, da gainera kartzela pribatuetan. Arazo garneko arazo izugarriak, bai endikoki, bai kulturalki, eta baita ere armaen araberakoak, osea, segurtasunaren aldetik. Estatu Batuak dira, momentu honetan, bi imperio munduko hegemona izan direna, osea, azkenengo 30 urtetan munduko hegemona izan dena, eta beraiek planteatu duten eredu ekonomiko eta politikoa mundu osora zabaldu dena, bakarrik ditu bi tresna hori mantentzeko, eta da, indar armatua dela munduko ejertzitorik handiena eta finantziatu dena, ez? Eta beste alde batetik, dolarra egiteko makina, hau da, 73ko krisia izan zenetik, mundu mailan erabiltzen den moneta, transakzio ekonomiko guztiak egiteko dolarra da. Horan, karo, zer egiten du Estatu Batuak? Dolarrak behar direnean, makinari egon eta dolarrak egin. Baina hori da hutsa, hori atzetik ez dauka ezer. Momentu batetik aurrera, hori desigituratzen denean eta halako batean Txinak, horrena ari diren bezala, Txina eta Brasil edo Txina eta Rusia, beste moneta batzuekin hasten badira erosten, hori makinak ez du funtzio bera beteko. Horregaitik, Estatu Batuarren defizit ekonomikoa haina handia den heinean, hor hekatombe ekonomiko bat emon daiteke eta dago bidean, ez? Eta Frantzian gertatzen ari dena ez da makala. Frantzian, Belgikan, Suizan, aldaketa handiak ematen ari dira Europan, eta Europa dekarentzian ere badago, ez? Ikusten dugun bezala esparru guztietan, ez? Zer dago benetan berbideratuta? Afrikako egoera eta Latinoamerikako egoera. Afrikan oso argi ikusten da, ez? Rusia eta Txinaren presentzia hainbat estatuetan, eta hori da izali baterako, ikusten dugu argi eta garbi, ni berdin jartzen dut ejemplu berdina, ez? Ikustearren, ez? Rusiak eraman du bakea Republika Zentrafrikanora, Malira, badago horretan, baina adibidez Txinak, inbertsio izugarriak egiten ditu, eta jartzen dut beti ejemplu berdina. Addis Abebatik, Etiopiako kapitaletik, Djibouti da itsaso gorriko porturiko importantenetariko bat, hor dago, Txinak dokan, nazioarte mailan dokan base militar bakarra, egin dute, abiadura handiko tren bat, 1000 kilometro egiten dituena, 2000 metro desnivel gainditzen duena, eta egiten du, 10 ordutan 7 egunetako bidai bat, 7 egun tardatzen zen bidai bat. Eta ateratzen dituzte, Addis Abebako farmazeutikak, Txinak montatutako farmazeutikak, testillak eta hainbeste enpresatetik, eramaten dute bai merkantzia, bai pasajeroak eta jendea, eta egin dute, 4 urtetan, $1.000 milioi gatik. 4 urtetan. Zenbat urte dara matxa Urkullu, trenarekin? Ez da tontakeri bat. Ez da tontakeri bat. Horregaitik, bai, hainbat tokitan, Txina eta Rusia oso popularrak dira Afrikan, ez? Eta baita ere, Perun eta hainbat tokitan Rusiako banderekin doaz. Ez dira bandera komunistak ez da sovietikoak, baina
momentu honetan mundu bat apurtzen ari da, ez? Hegemonia norteamerikanoa eta eredu hori apurtzen ari da, ez? Eta gauza bera gertatzen da, Afrikan adibidez, jihadismoarekin. Jihadismoa zer dira? Afrikako naziak. Ukrainian erabiltzen ditugu naziak, Afrikan jihadistak, zelan egon daitezke jihadistak Kongon edo Mozambiken. Zema musulman daude Kongon eta Mozambiken? Apenas ez daude musulman. Baina Estatu Islamikoa dago, ez? Beraz, ikusten da tresneria bat direla, ez? Integrismo islamikoa ere moduren batez haiek bultzatu, lagundu, utzi egiten, Sirian egin duten bezala, ez? Baina hemen jarraitzen digute kontatzen beste pelikula bat. Zagate konturatu ez dara egon atentatu islamistarik Europan aspaldiko partez, segaitik ez? Segaitik ISIS eta Estatu Islamikoak ez ditu, edo Al-Qaedak ez ditu, esaten zituzten 8 bakartiak eta horri guztiak. Segaitik, zerbait arrazoiak dagoz, ez? Hau da OTAN-en inguruan oso importantea. Madrilen egin zen azkenengo gailurrean, 22ko ekainan, edo uztailan, hori erabaki izan OTAN-ek beste salto bat emotea. OTAN sortu zen 59an, Sobiet Batasunaren kontra nolabaiteko defentsa modura. 89an, ja zeukanean zentzurik, bersortzen da, Jugoslaviako bombardaketen bitartez, nazioarteko erakunde bat bezala, humanitarismoa garatzeko eta interbentzionismo humanitarioa garatzeko. Eta orain, 3. fase batean, bersortzen da berriz, erakunde global bat bezala, ez? Orain zabaldu dizkioteateak nori eta Japon, Marruekos, holako estatuei. Zergatik, datorren ikuspegia, datorren munduko ikuspegia oso aldatzen ari delako osoarin eta NATOk interbentzionismo hori garatzeko sozio berriak behar dituelako, ez? Eta hor dauzkagu, gringoak, mundu osoan, 800 base militar. Ja dituzte handiak, txikiak, lili patz deitzen diren batzuk, egun batetik bestera kentzen direnak. Eta zuen konturatu zarie oso barneratuta daukagula adibidez, Estatu Batuarrak Alemanian daudela. 5.000 soldadu. Hori da, okupazio indar bat, hori dago 55etik. Baina ez gara horretaz konturatzen. Estatu Batuak dute NATOko eta Europar Batasuneko hainbat estatu okupatuta militarki, baina ez diogu horri garrantzia eman. Eta hori da garrantzitsua, ikusten dugu presentzia hori oso importantea dela, ez? Eta mundua aldatzen ari da, munduko ikuspegia bezala, zuek mundua beti ikusten duzu Europa erdian, ikuspegi eurozentrikoa, ez? Baina mundua beste leku batzuetatik beste mundu batez ikusten da. Eta horrek adierazten du argi eta garbi ez garela kapaz ikusteko beste harreman batzuk egiten direla, harreman interesgarriak, adibidez Txina eta Errusia, adibidez Txina eta Iran, adibidez Rusia eta beste lurralde batzuk, ikusten dugu Eliza Ortodoxa eta Eliza Zia edo bateratuta, eta gaude hortik kanpora, ez gara enteratzen. Ez gara enteratzen nazioarte maila sortzen direla koalizio berriak, BRICS, adibidez, 5 estaduz, baina behitu zelako 5 estadu, Brasil, Rusia, India, Txina eta Sudafrika. Populazio mailan ja gainditzen dute mendebaldeko mundua. Baina BRICSen 31 estaduk sartu nahi dute. Osa, BRICSek dauka G7 baino barneko produktu gordina asko zer handiago. Eta ez gara konturatzen aldaketa horiek ematen ari dela munduan. Estatu guzti horiek haien artean harremanetan daudela. Harreman komertziala, segurtasunen aldekoak, ingurukoak. Orduan, ez dugu ikusten, beste mundu bat eraikitzen ari dela, eta dauzkatela tresna handiak. Txinak erabaki dezake, zekaro, zein da arazoa, Txinak eta Rusiak kontrolatzen dabe. Munduko hainbat lurralde, kontrolatu edo, behintzat, harreman zuzenak dituzte, eta zer behar du munduak sasoi honetan? Errekursoak kontrolatzea. Petrolea eta gaza, baina baita ere lur arraroak, ezinbestekoak direnak txipak eta hainbeste gauza egiteko, teknologikoki garapen handia duten gauzak egiteko, eta mendebaldea isolatzen ari da. Isolatzen ari da, orain arte planteatu duen politika guztia izan delako bortitza. Ukrainian bezala, beste esparru batzuetan. Ze kasualitatea, Donbasen daude lur arraroak oso garrantzitsuak direnak. Aparte de que lurra berez ja oso ona da. Lur beltzak, Ukrainako lur beltzak, ez? Oso fertilak eta bar, ez? Faktore asko daude gerrak eta dauden egoerak ulertzeko, ez? Eta hori ikusten dugu? Azketari hori. Nola tratatzen duten? Haien artean, por ejemplo, Rusia eta Txina, nola tratatzen duen Estatu Batuak Ukraina, nola tratatu zuen Txinak von der Leyen anderea, joan zela
turistatik, kanpora Txinatik, ez zioten utzi joaten BIP ingurua, aireportuan, ez? Keinu bat da, ez? Ez zioten utzi BIPetik ateratzen, joan behar izan zen turistetatik, ez? Azken finean, maietan ikusten da, ez? Horrek distantziak, ez? Azatek ez dauka distantzia hori Putinekin eta Macronek badauka Putinekin, ez? Ikusten da, beste mundu bat zabaltzen ari dela eta mendebaldea gelditzen ari dela oso isolatuta. Hau guztia idatzita dago. Pentagonoan, informe RAM edo olako testuak garatu zituztenean, argi eta garbi hitz egiten zen, Ukraina erabili behar zela Errusia izorratzeko, Errusia erasotzeko, eta argi esaten dute orain, adibidez, Ukrainako gerra geldiarazi behar dela, ze azken finean gerra horrek epe luzera kaltea ekarriko diolako mendebaldearik, zergatik? Ze azkenean helburua ez da Errusiaren kontra jotzea, da Txinaren kontra jotzea. Txina da benetako etxaila. Eta hor ikusten dugu, eta ja oso berandu nuan ez, harin. Baina ikusten duzu ja, 23an danak biluztu direla, ez? Victoria Nuland egon zan Maidanean, lehen ikusi dugun estatu kolpean eta argi izan zuen, ez? Jarri zutenean beraien politikoa, Jaseniuk argi izan zuen, Europa que se joda, ez? Unión Europea que se joda, esan zuen. Baina, bueno, horako esaldiak oso esanguratsuak, ez? Adibidez, Madeleine Albright, ez? Tenemos que usar la fuerza es porque somos Estados Unidos, somos la nación indispensable, vamos con la cabeza bien alta. Tenemos vistas hacia el futuro más lejanas que otros países y vemos el peligro que nos rodea a todos. Sé que los hombres y mujeres estadounidenses que llevan uniforme están siempre expuestos, bla, bla, bla. Laura Richardson, jefa del Comando Sur norteamericano, Latinoamerikarako, argi eta garbi esaten du. Estatu Batuarrek, segurtasun nazionalaren arabera, eskubidea daukate Hego Ameriketako eta Latinoamerika osoko errekursoak beraientzako izatea. Litioa Bolivian, ura Amazonan, egurra Brasilen, eta ez? Argi eta garbi, izaldi guztiak argiak dira, ez? Dikozu ez horren beste. Kondoreza Raiz, Nord Streamen inguruan. Ana Fotiga, adibidez, Europar Batasunean eurodiputatu, baina lehen izan Poloniako kanpo harremanetako ministra, ez? Argi eta garbi esaten du. Rusia suntzitu behar da, Rusia apurtu behar da. Rusiako errekursoak ezinbestekoak dira mendebaldearentzat. Eta egin behar duguna, Rusiako nazio txikiak independentzia lortzea, estatu balkanikoak sortzea, guk kontrolatu ditzagun. Eta bai egiten dute, diskurtso hori egiten ari da Rusiari buruz, eta baita ere Txinari buruz, ez? Ikusten duzu ere, esaldi guztiak dira txapo, ez? Cambiar a monedas nacionales es una violación de los derechos humanos, de los derechos de los ciudadanos estadounidenses. O sea, aldatzea patrón dolarra da una violación de los derechos de los estadounidenses. Es que ikuspegi guztiz totalitario daukate, ez? Adalen aipatu dezu dena, Stoltenberg esaten du, argi eta garbi. Bideo bada, baina hor argi eta garbi esaten du, ez? La guerra no empezó en febrero del año pasado. La guerra empezó en 2014 y desde 2014 los aliados de la OTAN han prestado apoyo a Ucrania con formación y con equipamiento para que las fuerzas armadas ucranianas sean mucho más fuertes en 2022 de lo que eran en 2014. Berak esaten du. Hor daukazue, gustatuko litzaieken Errusia. Erabat zatitua, estatu txikietan, eta kriston... Eta gauza bera Txinarekin. Txina orain egiten ari dira envolvente bat, nahi dute nolabait Txina ere erasotzea. Txinak Taiwaneko movida horretan sartzea, zergatik badakitelako 48an egiten direla, egun urte Txina sortu zenetik, eta Alderdi Komunistak planteatu dituen urrats guztiak betetzen ari direla, ez? Azkenengo kongresuan Alderdi Komunistak adibidez adierazi zuen argi eta garbi Txinan desagertu dela pobrezia. Osea, Txinako guztiek dute etxea, aukera eskolara joateko, osasungintza, eta abar, ez? Horrek ez duzan nahi, klase diferenteak ez daudenik, oso aberatsak daudenik eta pobreak ere bai. Baina ja jende guztiak ditu rekursoak. Hori estatu batuek ezin dute esan. Hori ezin dute esan. Eta hori ikusten da argi eta garbi hor dagoen aldaketa, ez? Eta ja bukatzen dut, gogoratu behar ditugu kazetariak. Existitzen ez direnak eta oso arazotsuak izan direnak garbitu egin dituztenak, ez? Eta gure Pavel kartzelan dagoen bezala, hor dituzue, Couso eta beste asko, ez? Panaman egin zuten ere bai, Portugaleteko dugu datzere bere izena. Zan, Portugaletekoa. 83an izuten jankiak Panamako inbazioan. Bueno, eta esaldi hori ezinbestekoa, ez?
La población en general no sabe lo que está ocurriendo y ni siquiera sabe que no lo sabe. Hori da gakoa. Orduan, bueno, azkeneko datu bat, Euskaldun, oso polita da, planteatu zenean zer egin, ez? Politikoki, Espainian alderdi politiko guztietatik Rusiara armak bidaltzearen alde partidurik aldekoena EAJ izan da, ez? Espainia osotik, oso esanguratsu ere bai, ez? Horregaitik ikusten dugu hemen... Rusiara, Eh? arma nola bidaltza. Ukrainari. Ukraina. Baina hori zara nintzen da. Inkestetan. Botonolean. Bai. Eta, bueno, Pavel hor, badakizue, zein da bere egoera, eta hor jarraitzen dugu, berriri gabe, dela gutxi bere semea ikusi ahal izan du lehenengo aldiz, bere neska laguna bigarren aldiz, urte eta erdian, eta hor dago, azarratuta, ez diotelako konsuladoak ere ez diotelako transmititzen akusazioak zeintzuk, ez dakit ez, zeintzuk gauzak leporatzen dizkion zehatz, eta horregaitik. Eta, bueno, sentitzen dut, luzatu naiz, zaila da. Ego duzue zerbait komentatu edo, onberoarekin da. Baina, bueno, eske uste dut importantea zela ez, hiru planoak ez, bai geopolitikoa, bai Ukrainiakoa, eta igual diapositiba gehiagi, baina... Jaretoz. Nik barkatu zepio bat atzeratu zaituz, baina bi galdera txu bakarrik. Bai. Ez dut, jakin guzti bat jakitxe, zera lehen esan duzu justo Europa baian, oinarteko indartzuenak, Alemania eta Frantzia, estatu batuek eurek indargetu edo ahultu darizela gureta, indarra beste batzuri emonda, ez da, Polonia ingurri, baina Espainia beha itxetu duzu, eta Espainia zen baiatan ikusten duzu indarra hartzen dagoena. Espainia da, estatu batuarrentzako oso interesgarria den inguru bat, ez? Geoestrategikoki papera handia hartu dezake, ze planteatzen ari den moduan ikuspegi energetikotik, horregaitik apurtu ditu harremanak Argeliarekin, Nigeriatik etorriko da gaza, Maroko pasatu, eta Espainiaratza eta Espainiak suposatzen da zabalduko duela hegoaldetik, ez? Argeliarrak Italiatik zabalduko dute gaza. Baina gazaz gain, Espainiak dauka fotovoltaikoan eta ikuspegi hori eguzkiaren inguruko mobidanetan oso proiekzio handia, estatu batuar fondo asko, fondo Black Rock eta holako inbertsio fondo asko erosten ari dira lurra, etxeak ere bai, txaletak eta pisuak eta, baina horretaz aparte lurra asko. Eta, bueno, nik uste dut planifikatu dela eta jende asko esaten du behintzat, Espainiak epe erdira epiko duela pisu espezifiko handia, energia Europako erdialdera hemendik joango da, bueno, Espainiatik joango delako, peninsulatik joango delako, katik hain zuzen ere. Orduan, gero dago ere hidrogenoaren inguruko hausnarketa, hidrogenoak pisu asko hartuko du, eta Espainiak horretanako hor inbertsio asko egiten ari dira, eta planteatzen ari dira Espainia izatea, bueno, dan bezala, estatu batuarren morroiko honenetariko bat, Maroko bezala, eta gero, esango politikoki eta ikuspegi ideologikotik, Polonia da momentu honetan gringoei gehien gustatzen zaien ingurua, ez? Oso reakzionarioa, oso bortitza Errusiarekin, gero bere anai baltikoekin bat egiten du, Finlandiaraino, pisu espezifiko handia izango du, eta dekadentzian Frantzia eta Alemania. Izan direna gainera, historikoki, esango genuke komila artean, oso kakotzen artean, oso Errusia eta Txinarekin agian harremanak zabaltzeko asmoa izan dutenak eta horregatik hori zigor modu bat izan daiteke, ez? Lehiak potenteen eskaintzen duena, igual Rusia baino, zati ekonomikoan eta horan, zer gandien estatu batuek Txina gazteikie. Eta zer da, ez da lau sortzen, alazuk esan duzun moduen momentu topetan moduen dabilela. Bere dinamika dauka. Baina ez da honetan ikusten dena zuzenien iaia Rusia gazen deuen moduen momentu helduta, uste duzu saiatuko dara? Bueno, saiatuko dara. Ikusten dut Txinari zaio interesatzen inondik inora, gatazkarik egotea, gerrarik egotea, momentu honetan ikusi behar dugu, ez dugu aipatu, dago la Organización de Cooperación de Shanghai ere, dala BRICS bezalakoa, baina beste esparru bat ere, hor Txinak agintzen du, eta oso
Mira, bakarrik ikusi behar duzu datu bat, ez? Ez dakit, 4-5 urtetan edo izugarrizko gerra brutala egon da Yemenen, eta aste batean geldiera hasi da. Iran eta Arabia Saudi jarri dabez batera. Osa, hori ez da lortu inoz. Osa, orduan, Txina doka pisu espezifiko izugarria diplomatikoki, Errusiak bezala. Doka pisu espezifiko izugarria ekonomikoki eta komertzialki eta finantzieroki. Osea, Estatu Batuetako balore eneko ez dakit zati handi bat Txinaren eskuetan dago. Proiekzio handia Afrikan, proiekzio handia Latinoamerikan. Eta nire ustez egia daukaten dinamika da, bueno, ez dira tuntunak, ez dute utziko ere gauzak nolabait usteltzen, zen indar armatu indartsuak dituzte eta garatzen ari dira, baina teknologikoki ere, bitu, jartzen dute ejemplu bat beti da tontakeri bat, baina gustatzen zait asko, ez? Pasadan astean izan da, mundu mailan egondan Olimpiadas de la Matematika, edo. Eta mundu mailako Olimpiada horietan nok irabazi du, Txinak. Eta bigarrena hori izan da, Estatu Batuak, baina txinatarrekin. Eta hirugarrena Australia eta txinatarrekin. Beraz, Txinak irabazi du. Hori da apurtxu bat, eta bueno, ikusiko dugu. Nire ustez arazoa da oso arindoala aldaketa geoestrategikoa. Osea, hegemona, orain arte unipolaritatea bertan bera josten ari da eta multipolaritatea sortzen ari da. Egunez egun. Eta karo horrek konbultsio handiak ekartzen ditu. Ikusiko dugu, a ber. Beti izan behar dugu kontutan, Estatu Batuarrak dutela munduko ejerzitorik potenteena teorian, eta praktikame bai, baina, bueno, zaila hain ondo atera, egon diren gerra ziztrinetan, Afganistanen, Iraken eta horrez dire izan garaiak. Horrengo gerra, asko zer zailagoa izango zen, Errusiak, barre egiten dute Errusiako ejerzitoaz, baina Errusiako ejerzitoak adierazten du argi eta garbi, daukala, zer esana, ez? Orduan, bueno, horre Ukrainiako ejerzitoa dago guztiz dopatuta, hori ejerzito, egia esan, gerra da OTAN Errusiaren kontra, hori argi dago, hori ikusten da, ikusten ez duenak, eta hori ez dute kontatuko telebistan, ez da politikoki zuzena, baina hori esan behar da. Esan behar da.